Arratsaldeon guztioi, zer modu zarete? Elurra iritsi alda zuenera? Ez dakigu zehazki non bizi zareten, baina barrualdekoak bazarete oso gertu izango duzue elurra. Arratsaldeon guztioi, hilbeltzean etorri da elur zuria. Eta hemen da nigu gorria. Ze polita, Elurrak poesiarako ere ematen du, Eta atzoko saioan Euskal Herriko elurguneetan han eta hemen ibili ginen eta eskerrik asko jarraitu gintuzuen guztioi. Elurra Elgetan, Aramaion, Gorritin, Urepelen, Berrizen, Larrunen, Santa Engrazin, euria eta kaskabarra kostaldean eta adi ze orain zaindu beharrekoak gure errekak eta ibaiak dira. Kontu zibili erreka ibai bazterretan. Beraz, horixe da gaurko gomendioa kontu zibiltzearena eta Nafarroa zuri-zuri dagoenez, irudi hori zuekin partekatu nahi dugu gaur ere. Izaskun Moyano Frozen Nafarroatik, arratsaldeon, zer moduz? Benetan be, Frozen arratsaldeon, Maialen Xabirreta ikusentzule guztiok zuek aipatu bezala, barkatu, elurten ondorioei buruz mintzatuko gara gaur Uhartetik agurtzen zaituztet, Iruñerritik eta gobernuak, Nafarroako gobernuak, uholdeen arriskuak berantz egin duela esaten duen arren, herritarrak bizilaunak eskatuta daude erakusten ari garen irudiagatik, hain zuzen ere, ibaiaren urremariak gora egiten ari delako, beraz badirudi neurri batzuk hartu behar izan dituztela, eta gu bertako bizilagunekin hitz egitera, etorri gara, beraz, saioan zehar kontatuko dizkizuegu, beraiek esandakoak. Mila esker Izaskun eta berehala izango gara zurekin ea zer dioten herritarrek. Elurra Euskal Herrian eta danborrak gerrian eta atabalak eskuan. Urtarrileko danbor soinuak ere hemen dira San Sebastian bezpera da. Bai, eta hazi irudiak, Zoragarriak, San Sebastian bezpera eta San Sebastian eguna leku askotan ospatzen da, Tafallan, Lakuntzan, Azpeitian, hainbat herritan, eta Donostian da Joseba danbor gara, Joseba, danbor hotxik bai? 6 ordu bino gutxiago falta dira Donostiako Konstituzio plazako balkoi horretatik bandera altxa eta San Sebastian eguna hasteko. Gaur gaueko 12etan izanen da eta 3 urteko geldialdiaren ondotik jendea gogo biziz da. Prestaketak denak martxan eta falta den bakarra da eguna handia hastea gu gaur bibazue saioan jendearekin solastuko gora biharko eguna Donostian eta Euskal Herri osoan nola pasatuko duten kontatzeko. Beti alai! Iepa! Beti alai, hemen beti alai. Eta beti musika eta beti artea. Piano jole bat eta dantzari bat izango dira gurekin. Autore euskaldunek pianorako idatzitako komposizioak eta dantza elkarrekin nahasten dira ikuskizun honetan. Biba Josu Okinena eta Iker Murillo, biba Egalak. Egan egingo dugu gaur, ikuskizun zoragarri honekin benetan. Pixkanaka ikasten ari nahi zelan, Bai, antzematen zaizu bai, gerotakorago somatzen zaitut, bai. Bueno, egan egiten duena herritzarri hori da Agus Barandiaran, gure trikitilari artista kalejira. Gaurkoan Bilabonan gaude gure kalejira egiteko eta gainera entsegu lokal bat daukat atzean. Gaur ezagutuko dugu hemen norken saiatzen duen. Gaurkoan, bibazuek! Pianotik trikitixera. Musika, dantza, gaur dena daukagun naztuta. Eta bertsoa ere bai. Ni hasiko naiz, Tira ba. Nik pianoa jota, zuk dantza egizu. Behatzak teklatuan sartzen alzaizkizu. Rabel edota Chopin eskaini banizu. Joko zenuke baina ez dakizu. Obenik pianoan tazuk egin dantza. Izurdeak bezala hortzi mugarantza. Badanik hartzen dizut balearen antza. Goazen denok batera, bilintzi balantza. Goazen mazartziak arte denak batera, bibagu eta bibazuek!
Gaur ere nola ez, elurra protagonista Euskal Herrian, Izaskun Moiano, uhartzen zaude, honezkero, elurraren lagun eginda, Arratsaldeon. Ja, bai, etxean bezala, elurretan horrenbeste ordu pasatu ditugu bai atzo eta bai gaur, eta bueno, eroso ez, baina, bueno, ja, ohitzen esango dugu. Bueno, gaur, esan bezala, uhartetik agurtzen zaituztet, Iruñ herrian gaude hain zuzen ere, eta elurra ikusten dugu, elurra zapaltzen ari gara, une honetan hotza dago, hotz handia, baina gaur elurteen ondorio negatiboei buruz arituko gara. Gobernuak errepikatuko dugu, esan du, elurteen ondorioz sortu daitezkeen uholdeak sortzeko arriskua oso txikia dela, baina bazpare uharte herri honetan neurriak hartu dituzte. Besteak beste nire Bizkarrean ikusten duzuen ibaiaren inguruko bidea itxita dago. Eta ziurazki ikusi ez dakit, baina entzungo duzue, ibaiaren ur jarioa ere handia izaten ari dela. Eta bizilagun batekin egingo dugu, ze aurretiaz ere badituzte esperientzia ez ainon batzuk. Carlos, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko gurekin izatearren, zer moduz? Eskerrik asko zuei. Pues ongi gaude. Pozik egoteko moduan alako eguraldiarekin. Elurtzetan, baina orain naiz eta arriskua txikia den arren, iritsi daitezke uholdeak edo izan duzu esperientzia negatiboren bat? Bai, espero dugu iazkoa ez errepikatzea. Bai, egia zan joan den neguan, pasaden neguan abenduan kriston uholdeak jaso genituen, eta batez ere Baratzako zonaldea eta kirol zerbitzuko instalazioak bertan bera geratu ziren eta ondorio desente jaso genituen. Bai. Aurten uholden arriskua txikiagoa izan arren, ez dakit neurriren bat edo beste hartu dituzuen aurtengo egoerari erreparatuz? Baratzak dira eta ibaia gainezka etortzen denean ezin dugu ezer egin. Normalean, pesatzen dugu euriko urtegia kontrolpean dauden ala ez. Gero, kirol instalazioak dela neurri batzuk hartu dituztela udalekoak, batez ere instalazioa motorrak eta berelekutik lehen kentzea, etortzen baldin badira alako uholdeak eta oso denbora gutxitan berreskuratzea. Ze Carlos, erakusten ari garen irudi hori, ur emari hori ez da arrunta? Nola? Ur emari hori ez da arrunta? Ez. Normalean, neguan igotzen da ibaia, normala da, baina orain dela 15 egun edo oso gutxi etortzen zen. Eta, orain ederra ikusten dugu ibaia eta ea jarraitzen duen astetan ere, horrela, bai. Carlos, eskerrik asko, gurekin izatearen espero dezagun, elurte hauek, ondorio negatibotik edo latzik ez ustea zuen herrian, ez behintzat iazkoak bezalakoak, eskerrik asko. Horrela espero dugu, eskerrik asko zuei. Eta disfrutatu pixkat elurteetaz eta kontu zibile. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain uhartetik agurtzen zaituztedan moduan, egun osoan ibili gara elurretan esango dugu, eta atzo Gipuzkoan eta Araban izan ginen, eta gaur Iruñan bertan izan gara. Eta Iruñan bertan ikusi dugu Gaztelu plaza, oraindik zuri-zuri dagoela, begira, ikusi. Eguerdiko 12 inguru diren honetan ikusten duzuen bezala Iruñako bihotzera, Iruñako egongelara etorri gara, eta hau da erakusten dizuegun irudia, elurtuta dago oraindik. Egia esan, elurra urtzen ari da, eta laprast pixkat ere egiten du beraz, jendea apurka gutxika eta kontu handiarekin ibiltzen ari da. Eta hauetako batzuk aldamenean ditugu Jon eta Itxaso, Arratsaldeon. Arratsaldeon ez, egunon, ja, ohituta nago, ze moduz? Ongi eta zu. Ongi ere bai, hotza ez? Kristona, bai. Ikusten ari gara, elurraia urtzen ari dela, baina hau, atzo bertan, guztiz zuri zegoen, ez dakit gaur goizean ere bai? Bai, gaur goizan ere bai, egia esan, bai. Egia da, ez dakit, euria ari zuen, eta orduan ja pixkat urtzen ari zen kalea edo kaleko elurra, baina bai, hola zegoen pixkat putzu. Oiko irudia da urtero, egiten du elurra hemen Iruñan, urtero ikusten duzu zuri plaza hau? Nik uste dut azken aldian bai bota dula azken urteotan baino gehiago. Eta bai ikusten dela, txuri ikusten dira plazak eta polita. Disfrutatu egin duzu edo arazoak izan dituzu elurrarekin, zein izan da egoera?
Bueno, gu justo bizi gara nahiko hurbil lanetik, orduan joan gara nahiko arazori gabe lanera, baina, bueno, bai pixkat berandu, bai. Osa, ikusten da kaleak ere beste martxa bat dutela, esan diate pixukidek ere kotxarekin irristegin dutela, bueno, goiza pentsatze dut goizan goiz izango zela kaosa. Zuek behintzat, oinetako onak jantzi eta oinez joan zarete lanera. Beraz, esango dugu, elur bolak eta botatzen ibili zaretela, disfrutatu duzue? Gure kasuan disfrutatu gantzegu, arazoak pairatzea baino. Ondo pikote, eskerrik asko gurekin izatearren, eta orain kontuz ibil orain lapraste egiten duelako. Oso, mila esker. Eskerrik asko gurekin izatearren. Hau da momentu, zerakusten dizuegune irudia Gaztelu plaza Iruñan, zuri-zuri, eta ikusiko dugu urrengo orduetan, zer gertatzen den. Itaskun Moiano, eskerrik asko benetan azken ordu hori guri emategatik, eta zuek ere adi jarraitu gaurko saioa, ze azken ordua badakizuen horrek ekarriko digun onintze Salazarrek Euskalmetetik. Eta bien bitartean hitz egin dezagun gure gaurko gaiaz. Izan vitamina, eritasun neuromuskularrak. Gaur, uste baino askoz familia gehiagotara iristen den gaixotasun batzuei buruz hitz egingo dugu, eta ikusiko zuen gaur ere ikasi egingo dugula. Eta horretarako bere laguntza behar dugu gure bide laguna, Maitane Ormazabal. Kaixo, Maitane. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Maitane. Gaur, arreta nahi duzu jarri bereziki laguntza psikoemozionalean, ezta? Bai, ze askotan kanpokoari begira gelditzen gea, eta arreta jarri behar diogu barruraka begiratzeari, ez? Kanpokoak atentzio asko ematen digu, eta barrukoari gutxiegi ematen diogu. Eta horretarako, gaur ere karritugu galderatxo batzuk, erantzuna emango diogunak. Eta lehengoa da, alderdi psikoemozionala lantzeak zein eragin du gaixotasuna beran, ez? Zertan laguntzen du, ez du laguntzen, aurrera egiten laguntzen digu, eta honekin batera, bigarren galdera bezala, gizakiak zen gaitasun du egoera zail bat onartzeko. Ze hor badauzkagu gaitasun batzuk, atutan aztu egiten dezkigunak edo ez dakizkigunak, eta laguntzen digute egoera zail hauek onartzen. Eta gaixoak ez ezik inguru hurbilak ere behar izaten du laguntza psikoemozional hau. Nik uste baiet, zer den duguna, ez? Izan eta eman vitamina esaten horrek badauka, ez? Osea, denak bat, ez? Hartu eta eman hori denon artean egin barra daukagu. Eta hau, beraien mezua da, beraien web horritikan hartu dut, eta da, zuekin gai gara. Bueno, guk erregetan esan gendu lau hitz, ez? Lau opari izan dela testigantzanak, diela bisibilizazioa, sentsibilizazioa, humanizazioa, eta baita ere irikiera. Así que gaur, zuek gai izateko hau da guk eman dezakeguna hemen. Así que, bueno, hortan saiatuko gea. Mila esker, Maitane, bere alaizan gara zurekin. Baina arte. Eskerrik asko, goatzen gure lehenbiziko gonbidatuanekin, Gene elkartea, Gipuzkoako eritasun neuromuskularren elkartea da. Pui da elkarteko presidentea, eta berak ere badu gaixotasun neuromuskular bat. Gurekin da, Pui Arruti, Pui Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon, esker. Ondo, urduri pixka, baina ondo, bai. Bueno, ongi moldatuko gara, Pui. Esan bezala, Pui, zu Gene elkarteko presidentea zara, Gipuzkoako eritasun neuromuskularren elkartea da, eta zu zara presidentea, eta lehenbizik gustatuko litzaizuke argi uztea zer da eritasun neuromuskular bat. Bale, gaixotasun hauek egia esan asko dira. Multzo heterogeneo bat da, hor barruan daude 150 baino gehiago, gaixotasun gehiago, baina badituzte gehienezkoek, badituzte ezaugarri amankomun batzu. Ia guztiak genetikoak dira, jatorria da genetikoa. Eragiten diete muskuluei, nervioi edo bien arteko loturari, hor dago kaltea. Eta gero baita ere, hirugarren ezaugarria da gehienek, gaixotasun gehienek ezakatela sendatzeko tratamendurik. Badaude tratatzeko metodo batzuk, adibidez fisioterapia, mantentzeko alden denbora hori da. Baina sendatzeko, guzti sendatzeko ezako inolako medikaziorik. Orduan, elkarte honetan, Gipuzkoan, biltzen ditugu olako gaixotasunak dituzten, bai pertsonak, baita ere bere senideak, bere lagunak eta bar. Pui, esan duzu 150 bat badirela, nolakoa da zuk duzun gaixotasun neuromuskularra, nola izena du? Bale, nik dakadana da distrofia muskular bat da. Honek esan nahi du hemen kaltea muskulorretan dagoela, ez nervioetan.
eta nire gaixotasunak afektatzen dio aurpegiari, baita ere eskatulei, eta baita ere beso ezurrei, beso muskulei, baina egia esan gortutz osoa momentu honetan afektatuta dakat. Eta zu nola jabetu zinen horretaz, noiz konturatu zinen zerbait etzegoela ondo? Bai, bueno, egia da nik jaio nintzenetik ja aurpegian mugitzeko zailtasunak nituela. Baina momentu horretan, sendagileek eta ez zioten garrantzi handirik eman. Eta gero, hasi nintzen ibiltzen da modu arraru batean, baina baita ere familiako sendagileak ez zion garrantzirik eman, baina amabost urtekin gutxi gora bera, konturatu nintzen ezin nituela besoak altxau goraino. Eta orduan hasi ginean gurasoekin sendagileen gana joaten, eta azkenean eman ziguten diagnostikoa. Eta orduan 16 urte nituen, momentu horretan. Puizuk diozu, une hartan zure etorkizunerako zen dituen asmoak edo erori egin zirela. Claro, ezke edade horrekin, nik uste dut hori guztioi gertatu zaigula, ezta? Daukazu zure irudi bat, nolakoa izango den zure etorkizuna. Zer egin nahi dezun, zakit, zure irudi bat dakazu, eta guzti hori guztiz aldatzen da. Daukazun etorkizuna badakizu oso ezberdina izango dela. Karo, ez dut komentatu lehenago, gainera, gaixotasun hauen beste ezaugarri importante bat da degeneratiboak dirala. Hau da, zure normalean, zure egoera gero eta okerragoa da. Gaixotasun batzuetan abiadura da motelagoa eta beste batzuetan abiadura hori asko saskarragoa da. Orduan, klaro, momentu horretan gainera esaten duzu, nik orain zailtasunak ditut, baina badakit etorkizunean nire zailtasunak askoz handiagoak izango dirala eta hau ezala inoiz geldituko. Nola ematen zaio? Horrelako berri bati, horrelako kolpe bati buelta? Laguntza psikologikoa adibidez? Egia esan nik enuen izan sorte hori. Niri diagnostiko eman ziatenean gene esan existitzen, eta nire familiak eta nik, eta esaten den nire familia, ze familia hemen ere, naiz eta gaixotasuna nik izan, klaro, nire gurasoengan izan zuen eragina ere, importantea da. Guk ahal izan genuen moduan egin genuen. Horregatik orain abidez gene elkarteak eskaintzen du laguntza psikologikoa. Bai, diagnostiko momentua da hobeto aurrera eramateko, eta asimilatzeko eta onartzeko, eta baita ere nola degeneratiboak diren eta gure bizitza aldatzen den momentu guztietan, da horri ere aurrera emateko. Pui, orain gurpila aulkian ikusten zaitugu, pentsatzen dugu lehen ibiliko zinela. Noiztik ezin zara zutik jarri? Ezin naiz, nire gaixotasunak daukan arazo handiena da mugitzeko zailtasunak, ezartzen dituena. Orduan, klaro, horrek dauka bide bat, ez da, lehenago, da hasten zea ibiltzeko arazo larriekin, bai? Eta orduan, egia esan kaletikan naizela ibiltzen 2005-etik. Baina hortikan, oraindikan etxetikan pixka bat ibiltzen nintzen, baina orain ezin naiz zutik jarri, orain duela 2 urte. Bai, noldatzen zea, batzuetan zaila da, baina aurrera jarraitu behar da. Zuk erabaki zenuen alaba badaukazu, erabaki zenuen alaba zaindu ahal izateko gurpildun aulkia komeni zitzaizula, nola izan zen hori? Bai, nire kasuan eta elkartean ere ikusten ditut horrelako kasuak, naiz eta progresioa handia izan eta ja kaletikan ibiltzeko zailtasun handiak izan, asko kostatzen da erabaki hori hartzea, aulki batean esertzeko erabakia. Da nolabait gertatzen ari dana onartzea, edo asunditzea. Eta orduan normalean guztiok saiatzen gera hori gero eta beranduago egiten.
Baina bai, nik alaba izan nuenean, berarekin tarkera joan nahi nuen, eta berarekin egon nahi nuen gustora, disfrutatzen, beldurri gabe. Eta orduan momentu hortan hartu nuen erabakia gurtildun aulki batean esertzeko. Orduan, erabakia niretzako nire kasua da. Erabakia oso gogorra izan zen, baina laguntza handi bat izan nuen. Oberena, laguntzarik oberena, ez da? Zedakazu helburu bat gainera gauza polit bat egiteko, zure alabarekin egoteko eta disfrutatzeko. Zake, bueno. Eta, nola ikusten duzu etorkizuna? Nik dakit nire gaizotasunak aurrera egingo duela. Karo, kantotikan ikusita, eta niri ere hori gertatzen zitzaidan lehenago, pentsatzen nuen muga, edo azkenengo etatazala aulki batean eserita egotea. Baina gero aulkian zaudenean kontuatzen zea, gero dagoela oraindikan gauza asko oraindikanik egin ahal ditudanak, baina hemen bikan ezakit 5-10 urtetara ezin izango ditut egin. Orduan horrek beldurra ematen du. Baina beno, saiatzen naiz hori menteratzen datez ere orain momentu honetan gertatzen ari dena aprobetzatzen. Etorkizuna prestatu behar da, baina burua hemen. Hemen, momentu honetan egon behar du buruak eta ez etorkizunean. Horrela saiatzen naiz. Badaude egun latzak, egun gogorrak, baina horrela egiten dut. Gene elkarteko presidentea zara, eta esan diguzu, fisioterapia oso bide ona dela aringarriago egiteko, ez da, gaixotasun hau. Zer da zuek eskatzen duzuena? Guk gehien bat eskatzen duguna da osakidetzak, hau da, osasun sistema publikoak guri fisioterapia ematea. Eta orain gaude, sistematik kanpo, kronikoa garelako, eta orduan ezin garelako sendatu. Karo, nik fisioterapia jasotzen dut, orain duela urte asko, eta lehenago adibidez, nire kasua, nik egunero hartu behar nituen analgesikoak, eta min handian nituen, eta arazo batzuk komunera jateko, eta bar. Eta hori fisioterapiarekin, baina menteratuta daka. Eta orduan gene elkarteak guk eskaintzen dugu fisioterapia gure bazkidei. Saio batzuk hilean zehar. Baina sistema publikoak batzuk eskaintzen dizkigu, adibidez, 3 hilabete, baina ja gero sistematik kanpo geratzen gara. Baina guk egunero eta bizitza osorako behar dugu hori. Orduan, elkarteak zerbitzu hori ematen du, baina egia esan osakidetzak eman beharko liguke. Beno, Maitane Ormazabal adi-adi begira eta entzuten daukagu. Zer diozu, Maitane? Bai, babitu, puiei entzunda, puiek erabili dituguk gaur esan nahi ditugun hitzoiek, ez? Nahi ditugu zure hitzoiek hartu pui, eta nola gokitu egora zail bati. Eta puiek erabili du hitza, eta da, egokitzapenareko gaitasuna, eta zer da malgutasuna izatea. Gu normalean oso rigidoa gea, eta gure burua oso rigidoa da, asko juten da, ez, etorkizun horretara, eta da orain eta ona ekartzea, eta hori da malguak izatea. Gaixotasun degeneratibo batek azkenen hori dauka, ez behin da berriz berriro ere egin behar dezu egokitzapen hori. Eta gizakia badauka kapazitatea hau eta hau atera barra dauka malguagoak izanez. Eta hau, klaro, hau ez da egun batetik bestera lortzen, fase batzuk ditu. Eta fase hauek izaten dira, hau hasiera baten nahi detesan, ez dala orden horrela izan behar, bakoitzak bere modura da, bere erara, baina bai egia da hemen mugitzen ibiltzen gehala. Eta lehengoa da nahasmena, inpaktu hori jasotzea, ez? Notizia hori ematen digutenean, guk horrezin dugu onartu eta malguak izan hasiera batean. Jun behar dugu poliki hori ulertzen. Horrek zekartzen du? Goratzen zaten mekanismo defentsak esan genitugula aurreko batean ere? Hau da, ukapena, ez dugu nahi, zergatik neri, mina dago. Ondoren, amorrua, asarrea eta ondo dago, emozio hau ere ateratzea. Ondoren tristura ere etortzen da, eta horren ondoren ja etorriko zan esaten dugun egokitzapena, malgutasuna eta adaptazio hori, zekizaki adaptatiboa gea. Baina horrek ez du esaten errexadanik, Eta honekin batera, ze garrantzitsua berak esan du, adibidez, gene elkarteak, eskerrak elkarteak dauden, benetan, eskerrak, ze laguntza psikosoziala.
Puiek esan du berak ez duela zorte hori izan, ez luke izan beharko zorte kontua, eskubide kontua. Ordun, ze garrantzitsua psikologikoki eta sozialki guk, egia da nik Puiri berari ezin diot laguntza eman, baina bai nik gizartean bea errespetatzen, edozein pertsonak gaixotasun arazo baten aurrean bere prozesu hori adaptatzeko prozesu hori errespetatzen da, nik eman dezakedan laguntza eta errespeturik hoberena. Ordun, bakoitzaren fase horiek mesedez errespetatzen ikas dezagun. Maite Normazabal, eskerrik asko. Pui, Gene elkartean kide asko zarete, eta zuk bideo bat ekarri diguzu, bertan esplikatzen du ama batek, bere semearen gaixotasuna nondik sortu zen, eta nola doan, ikusi. Aitorrek 16 urte ditu, Aitorrek dauka distrofia muskularra, horrek esan nahi du, bere gilarrak ez direla osatzen edo reformatzen sanguinola esango nuke behar bezala, eta orduan indarra galtzen juten dela. Orain dela 8 bat urte edo santzi duten, pentsatzen duzu horrelakorik beste batzuik gertatzen zaiela, eta orduan onartu arte, pasatzen zu 15 bat egun negarrez, eta negarrez, eta gero, astentzea poliki buelta ematen, onartzen ez dakitan hitza, baina, errealitatez konturatzen, eta pixka bat esaten, hau da dakaguna, eta horrein behar diozula, Pui, orain ezagutuko ditugu lagun gehiago, eta jarraituko dugu hizketan. Ezagutu dugu Aitor, Amaia bere ama aritu da beraz hizketan, eta orain Aitorren aita ezagutuko dugu. Aitorren seme-alabek gerriko distrofia dute, kalpainopatia izeneko gaixotasun neuromuskularra. Ikertzaileek diote duela 1000 urteko mutazioaren ondorioa dela. Gene elkarteko kideak dira, gurekin da Aitor Labandibar. Kaixo, Aitor. Arratsaldeon, ongi etorri, Aitor. Bueno, Aitor, pixkatxo bat entzun dugu, ezagutu dugu zure semea ere. Zure seme-alabek gaixotasun neuromuskular bat dute, gerriko distrofia garatu dute. Zer da gerriko distrofia? Gerriko distrofia, giharretan eta ahulezia edo sortzen duen gaixotasun bada. Kalpaina delako proteina batek edo eragindakoa, eta, biden esaten zen bezala, orain dela 1000 urte inguru sortutako mutazio baten eragina, eta, itxuraz, Euskal Herrikoa bertakoaz, gerri distrofia sortzen duten mutazio asko daude, baina mutazio hau, gureak daukaten mutazio hau, Euskal jatorrikoak garanek sufritzen dugu nunbait. Eta, kalpainopatia du izena, gaixotasun honek, eta zuk aipatu duzun mutazio hori, ez da? Nola da hori? Mutazio hori duela 1000 urtetik datorrena edo? Nunbait 1000 urte inguru edo mutazio bat gertatu zen halako batean, eta gure herri txikia itxia izanik, mutazio hori zabaltzen joan da gertuko aidetan edo ondorengoetan, eta orain iritsi da gure gana nunbait hau herri irekia denean eta jendea sartu eta ateratzen denean olako era honetako gaixotasunak ugaritzea zaila da, baina gure herria oso herri txikia eta itxia izan du da, eta orduan pixka bat hau sufritu edo sufritzen duguna posuixe da, euskal jatorrikoak, idea egiteko edo gerri distrofia, esan da, gerri distrofia asko daude, baina mutazio hau daukaten, gerri distrofia duten gaixotasun hau munduan ugarien edo Isla Reunion edo Pazifikoan, Amixak edo Estatu Batuetan, eta gu Gipuzkoan, ez? Esan dizut, ikusi ze komunidade txikian edo itxian edo izan du geran, eta pixka bat horri eskerrak, bazkenean konsanguinidadeagatik edo gure gana, gaixotasunabek gure gana iritsi dira. Beraz, Amaiak zure emazteak eta zuk gene hau zenuten, hori da. Baina zuen seme-alabetan elkartu direnean geneak orduan
azaleratu da, ez da? Zuek etzen ekiten? Ez, hori da. Guk nunbait bizitza normala daukagu, geneak bi adar izaten ditu, nahikoa da adar bateko proteina edo adar bat zuzena izatea, zuk gaixotasunik ez nabaritzeko. Bi adarrak tokatzen direnean gene edo okerrarekin, orduan sufritzen da gaixotasuna, eta hori da, guk ez dugunik, familian inorek ez du horrelakorik, Amaiaren familian ere ez dakigun inoiz horrelakorik egon denik, baina elkartu garanean, hori, gaixotasuna atera da. Noiz izan zenuten honen berria, Aitor? Zazpi sortzi urte zituenean semeak, ikusten diozu, batetik puntetan ibiltzen dela, aula dela, eta pixka bat horrazik ginen frogak egiten, eta azkenean batea eta bestea neurologora, puntetan ibiltzen da, eta zer du honek, eta neurologoak, eta neurologak froga egin, eta beste froga egin, eta azkenean test genetikoa, gaur egun ja test genetikoarekin asmatzen dute. Bestela, luzeagoa izaten da. Lehen gara batean luzeagoa zen, askoz luzeagoa zen prozesua, baina, Eta bigarren seme edo alabarengan ikustea ere zusteko izango zen, ez da? Bai, batez iruditzen zaizu, guri medikoak esan zigun, gaixotasun guzti hauek gene bat dute gaizki, baina ez dago esaterik, ez dago ikusterik, aurre ikusterik ze prozesu izan dezaken, ez? Eta guk semea hasieratikan nabaritu zen hori puntetan, ahulezia eta baina alabarekin ez. Alabarekin ez, alabak bizitzaia normala eraman du, darama. Eta orduan, egia esan da, kasu handirik, azkenean ez genion begiratu. Eta azkenekoan, noiz baita inberko geniola test genetiko famoso hori, eta test genetiko hori indigunean agertu da. Baina alabak ia sintomarik ez du. Sintomarik ez du. Beraz, horrek bizimodu normala eramaten laguntzen dio. Aitorren kasuan, semearen kasuan, zer baldintzatzen dio, zein da bere bizimodua? Aitorren kasuan ia bizitza ia normala darama. Korrika egiteko, ibiltzeko, nekeak, olako kontuak baditu eta bai eskolarako behar ditu, egokitzapenak eta behar ditu. Baina, Aitorren kasuan ia esan dezakegu bia bizitza nahiko arrunta daramala. Nahiko bizitza arrunta daramala. Laguntza behar ditu eskolan, unibertsitatean, eta beti jendea hortarako normalean beti presti izaten da, orduan ez du, nahiko bizitza arrunta darama. Eta etorkizunan nola irudikatzen dute? Galdera asko izango dituzte buruan? Ez dakit, egi esaten badizut, ez dakit, nola ze esan, ez dakit. Imaginatzen dut, gazte guztiok daukaten antzeko kontuak izango dituztela, eta bere bizitza, ez dakit, horrela, ez dakit, nola pentsatuko duten, zer pentsatuko duten etorkizunean, ze azkenian ez da, gaixotasuna ez da izan, eta ala saiatu geha behintzat ez da izaten baldintzatuko dien zerbait. Orduan, hori, ez dakit, ze izango duten, ze asmo izango dituzten, baina alde nenean behintzat gaixotasuna ez da dila muga izan. 18 eta 16 urte dituzte, azpa gaude. Puizuk 16 urterekin izan zen nuen berria, ez da? Hori kontatu diguzu. Identifikatuta sentituko zara, adinarekin behintzat, ez da? Bai, adinarekin bai. Pertsona bakoitzak alduen moduan bizitzen du eta ezakit. Egia da baita ere, nik uste agian beraientzako pixka errazagoa da orain gizarteak asko aurrera egin duelako. Orain dikan asko faltatzen da, baina egia da asko aurrera egin duelako, adibidez, Aitorrek komentatu du, ez da, bere semeak laguntzak dituela unibertsitatean, eta nik ere unibertsitatean ematen ditut klase, eta horrelako laguntzak daude. Klaro, nire garaian ezan olakorik existitzen, orduan bakardade sentimendua sakona, pixkat handiagoa zen. Bai. Aitor, zure seme alabek, beraien ondorengoei ere,
pasa diezaiekete gene hau? Bai, teorian bai. Bueno, hala ere, gaur egun badira teknikak eta ugaltzerakoan edo behar embrioiak aukeratzerakoa, gaixotasun ez duten embrioiak aukeratzerakoan eta bar. Eta orduan, elkartean badira gaixotasun hau daukatenak eta semeak dituztenak eta gaixotasun gabeko semeak dituztenak. Orduan, bai, teorian behar dute, aukera hori dute, bai, aukera hori dute. Zuek gene elkarteko kideak zarete, zertan lagundu dizu, elkarteak? Azkenean, konturatzen o ikusten zuk dituzun kezkak, hasieran beldurra ematen du. Hasieran beldurra ematen du, ikustea, zuk seme arrunt, ustez, erdi arrunta daukazu, behar handirik gabekoa, eta momentu batean, ikusten duzunean jendea, gurpilaulkian, izutu egiten du, eta onartzeko balio du. Onartzeko. Eta gero ikusteko, azken finean, beraiek daramaten edo eramaten duten bizitza, beste ia edonork eraman dezakenaren antzekoa. Beraiek gurpilakin mugitu beharko dute, beste batzuk bastoiarekin eta beste batzuk ezer gabe, eta beraiek dituzten kezkak eta beraienak, azkenean zureren antzekoa, hipoteka edo bestea, edo lana, edo ez lana. Orduan, balio du bizitza duin bat eta normal bat eramateko balio duela ikusteko. Beste lagun bat izango diogu, etortzeko, izketan jarraituko dugu. Joseberi, 40 urterekin diagnostikatu zioten gaixotasuna, baina berak dio aspalditik sumatzen zuela zerbait. Azken urteetan okerrera eginearen. Baina bera ez da etxean geratzekoa eta eskerrak gaur hemen dagoelako. Gurekin da, Josebe Amondarain. Eta banoa, laguntzera. Kaixo, Josebe. Arratxaldeon. Kaixo, Maialen. Ezagutzen duzu zuek, Josebe, ez da? Bai, hirurok ezagutzen dugu elkar. Denok ezagutzen duzu elkar. Eta hemen da, Josebe, arratxaldeon, ongi etorri. Bueno, arratxaldero ikusten umen gaituzu, Josebe. Bai, nire. Kasko ikusten zaitu. Eta gustatzen zaizu? Bai. Eta gustatzen zaizu horregatik animatu ginean pizka bat etortzea eta... Bai. Bueno, mi esker etortzen, Zuei pizka bat guri batez ere elkartea ezagutarazteko eta ez dain ezagunan ikusteet oraindik eta, bueno, zuei eskertzen dizugu, bai. Asko eskertzen dizugu benetan etorri izana. Josebe, zer modu zaude, orain? Ni orain ondo. Animatuta, baina, bueno, lehen esan duguna. Egin behar duzu egunez egun, egunekoa eta horri eutxi. Eta ez pentsatu albalimada zer izango den datorrena. Josebe, zuk muskuluetako distrofia duzu, zehazki esan da, aurpegi sorbalda eta besaezurreko distrofia. Zer da? Bai, hori da, puiek adierazi duen bezala, afektatzen dizu aurpegira, neri agian hainbeste ez, baina gero bizkarreko eskapulaetara eta besoak ezin dituzula altxatu. Hori da, eta gero batzuetan hanketara ere ez, baina neri ere azken urteetan hanketara afektatu ditu. Beraz, puiren distrofia antzekoa dela, esan dezakegu? Berdina, gauza bera da. Baina beste gradu batean, beste maila batean? Bai, badirudi batzui, joaten zaie da, geldiena joaten dena esaten dute, baina batzui lehenago, beste geldiago, gero daude batzutan broteak, ez dakite garbi bakoitzari nola zehatuko dion. Zenik horregaitik nik ez nintzen hain gaizki Lopepe Munainek esan zidanean zer nuen, niri gogoratzen beti buruan daukat, esan zian honegatik ez zara jubilatuko orduan. Ez nion hainbesteko garrantzi eman edo pentsatu nuen, orain arte bizi izan du naiz besoak altxagabe eta bueno, ezurroiek biztan orduan, bueno, nik uste hori sinistu nahi nuen da sinistu nu, baina ez da hola izan. Zuri 40 urte zen dituela, diagnostikatu zizuten, nola izan zen, 40 urterekin? Bai, izan zen, nik gaztetatinekin banituela zea batzuk, laburdura, hori, amak ere esaten zian, hain nintzanean, ontzia garbitzen daula, geroz eta aterago dituzu eskapulak, ez da? Baina, bueno, eta nik kontuatzen nintzen, gaztetan dantzan ere, besoak ezin dituela altxa.
Baina, bueno, eta orduan bigarren semea izan nuenean oso argalde ditu nintzen, da zizian begiratzen, masa muskularra galdu nula, eta behin traumatologoren gana joan, eta neurologo bati deitu zion, eta orduan esan zian. Bideratu ninduen erresidentziara, López de Munainena, gintziaten proba bat, analizi bat, eta hortik atera ziat. Kolpea, noski, izango zen? Bai, hori da, eta baina, bueno, esaten dizutenen da polikien doana, honetaz etzea jubilatuko, ba, bueno, eta gero, ba, esaten dizute agian, norbaite familian du, daita zuen. Eta aitaren aldeko anai arreba 5 edo 6 badute, lehenguzu deixente dute, baina inork ez du garatu. Inor, ni bakarrik. Eta aita ere, ba, hori, berazen, bizitza normala gintzun, hitzen arte, 82 urte arte, ja. Zu irakasle zabiltza institutuan, zer moz moldatzen zara? Bueno, orain arte nahiko ondo, baina ja orain erabaki dut ja utzi egingo dudala. Ikusten du nire mugak, geroz eta handiago dira, eta ni nago, adolescente, bueno, izatean nera bezarokin, ez da, Peñan eta Osandizagan, eta orain ja utzi egingo dut ja. Naiz ikusten sartu eta bagian puiek esan duen bezala, nire hurrengo pausoa izango da ulki bat hartzea, baina oraindik ez naiz ikusten. Ni mugitzen nahi nire eskuterrakin eta... Bi seme dituzu? Bai, zorionez bi seme ditut, bai. Zer moduz, daramazue? Ondo, oraingoz, bueno, nire ustez ez da izan etzako ere horrelako niretzat gogorra izan zen zarrenari esan ziotenean, beraren nahiko estua da, eta bueno, nik uste dut ez daukaz, berak itxuragatik badakigulako nire semea dela nabarmentzen zaio, atzeko eskapulan eta hemen, baina bestela ez du oraindik sintomarik, orduan zenbat eta beranduago jartzen den martxan, joaten da polikiago orduan, bueno, horrekin gaude. Eta gero lehen Aitorrek esan duen bezala, bikotea badu, eta, bueno, seme alabaren bat izan nahi badute, gen hori kendu eta izan dezakete orduan, bueno, oraingo nire ustez ondo, etxan ez daukagolako. Bueno, ondo xamarra egokitu zarela dirudi. Bai, nire ustez danak alasatea eta saiatzen naiz. Etorkizunak zuk kezkatzen zaitu? Ez, nik honek erakutsi dena da egunez egun bizitzen. Eta ez diot begiratzen, etorkizunari ez. Nik ere badakit agian, baina ez dut pentsatzen edo ez dut pentsatu nahi orduan oraingoz ez. Eta zure semeek ere galderak egiten dituzte, baituzte, kezkak, askotan hitz egiten duzu gaiari buruz? Ez da inbeste bagero, askotan, lehen esan izan bezala, bi batzuek ikusi eta aurrekoan ere ikusi non hemen, gaixotasun arraroak, eta beti konparatzen dut okerrago dagoenarekin, orduan, aurrekoan semea enekotan ikusten eginan, da zanion gure gaixotasuna horrekin konparatuta, da katarro bat bezalako orduan, horri heltzen diozu. Ezin duguna da konparatu jende arruntarekin edo ondo da bienakin, beti egiten duzu, okerrago badaude eta guazen aurrera. Gaixo batzuk ari dira ikerketa batzutan parte hartzen, zer da ikertu nahi dutena, edo topatu nahi dutena? Batez ere hori, pizka bat hori da zerbait ikusi dutelako estatu batuetan, eta orain, zidira hemen proban erresidentzian, López de Munainekin, eta nahi dutena da, orain izango da 38 bat astetako proba bada, hemen egunean 2 pastilla hartu harria, batzuk izango da placeboa eta bestea pastilla benetakoa, eta nire uste nahi dutena da nolabait gelditu arazi edo sendatu ez, baina, behintzat orain zaudenean hasieran edo zerretarako behintzat ibili behar duzu oinez edo mugimendu auki behar duzu. Hori nahi dute orain goz. Ez dakit lortuko duten. Pui, zer diozuzuk, ikerketak garrantzitsuak dira oso importantea da. Gaixotasun hori aurre egiteko? Ikerketa oso importantea da guretzako eta elkarteak alduen neurrian, elkarte txiki bat gara, baina alduen neurrian saiatzen gera bultzatzen, ezago sendatzeko medikaziorik, eta, da orduan gure esperantza, gure itxarotena da hori noizet lortzea. Ezakit nik ikusiko dudan ala ez, baina etorriko den pertsonentzako importantea izango da medikazioa bat izatea, eta orduan guretzako ikerkuntza oso importantea da, eta Biodonostia Institutuan
lan importantea egiten ari dira arlo honetan eta aldegun neurrian laguntzen dugu. Josebe, zuri zertan egiten dizuon gene elkarteak? Hori, azken finean izan da, elkartzen gara antzeko gaudenak edo, eta ikusten dugu, da traba gaixotasuna ukitzea, baina bizi gaitezkela bestea bizi diren bezala horretan. Gogorra egin zitzaidan erabaki nuenean sartzea. Ze hor bai ikusi nituen jendean, baino xente okerrago zegoena, eta ez dakit momentu horretan ez neukan, edo agian ez daukat haino nartu agian, eta sentitu nintzen pixkat. Puiri esan nion ez nintzala usartzen, eman izkion buelta batzuk, lagundu nahi nuen, gustatzen zai laguntzea, eta horrela sartu nintzen. Baina bai, hor bai izan nuen, azera batean pixka gogorra egin zitzaidan. Beno, Irukote, Maitane Ormazabalek ere zuekin hitz egin nahi du. Beraz, joango zarete Irurok beraren gana? Ados. Eskerrik asko. Bai, beitu, nik datu bezala edo kuriosidade bezala, Aitorrek kontatu du genetikoa dela, ez pasatu dezuena, ez zuen seme alabana pasatu dena, bai, Aitor, eseri, lasai mentxe, bai, pui jarriko da hemen, eta Josebe eseriko da hortxe maialenek lagunduta. Bai, bitu, zu kontatu dezunakin, ni dauka kuriosidade bat, zen nik daukat odoleko gaixotasun bat, eta niri mediku batek, laneko mediku batek diagnostikatu zen, eta lehenko galdera izan zen, Maitane, zu azkoitikoa zea? Eta nioan, ni azkoitikoa ez, ni zumarra horretxukoa naiz, esan nion, baina ez nera mona, eta nere bira mona bai azkoitikoak. Beraien artean ezkontzen ziren, orduan odolean gaixotasun bat sortu zen, anemia kroniko bat daukazu, eta zure odola kantitate gutxiagoa dauka. Orduan askotan ez, ze kuriosoa da nere ez, nola ez gure artean, ez da talasemia da, izena, gaixotasunaren izena talasemia da, nik minor daukat, ez ez medikatu behar, maior balima da, medikazioa behar da, ze, manaiko larria izan daiteke, baina bitu, azkenen genak. Eta genetaz hitz egiten nahi gehala, zuek esan dezu ez, guraso bezala, erruaren mamua azaltzen da gen horiek seme alabei pasatzean? Nik nire kasuan ez dut erruaren kontu hori eduki ez, baina ulertzekoa da, genetikoa izan da, eta elkartean ikusi eta ezagutu ditugu olako kasuak ez. Azkenean genetikoa izan da, eta batzutan normala da, ulergarria da, nik ez dut horrelakorik izan, baina ulergarria da horrelako sentimentuak edo izatea, ez, azken finean. Bai, normala da, ze bakoitzak ez modu batera hartzen dugu. Hori da. Hemen, esan dugu, hitz egin dezue, demora guztian ez, muskularki, bai ez, neurologoa ere, baina pui Josebe zuei, bihotzean, emozionalki, gaixotasunak ere ikutzen du? Hombre, gure bizitza normala da, edo saiatzen gara alik eta normalen izatea. Baina beste pertsonek dituzten arazo guztiak hitoteka zenarrarekin aserretzea eta bat, eta guk gainera beste batzuk ditugu, eta gauzak zailagoak izaten dira. Klaro, hori emozionalki aurre eman behar diozu eta etorkizunera torrenari, psikologikoki, emozionalki, neregan gutxienez eragina daka. Normala da bezala, ez? Azkenen bizitzeko, ez? Momentua daude, ez da, edo gauz bat egin nahi duzunean eta laguntza eskatu behar duzunean bara joan nahi dut, eta berri ematen du beti zaudela molestatzen edo ez dakiz zer esan. Kasu horietan, ez da? Bestela, ez, zure kaxa egiten duzunean, baina beti behar dugu... Zuen normalitate barruan dago ez, edeno dauzkagu gure, esan duguna, lehen kanpoan hitz egin dugu, ez dago inor ez daukana ezerrez, ez? Denok daukagu zerbait, baina igual... Edo nora joan nahi, edo kotxez nik gidatu gidan ezake, baina kalo, nik kotxera horbiltzen naiz, nire eskuterrakin, baina nik ez dindu dena desmontatu eta kotxean sartu. Orduan bazkerrak zenarrai, asko laguntzen diana, nire bide laguna dana, eta baina bestela, batzutan, Baina, barrutik eta saiatzegea, ez azaleratzen. Eta, bizitzak, esaten da, badago esaldi bat, bizitzaren gazi gozoak. Zuentzako, zeintzuk izan dira gaziak eta gozoak? Aitortzuk, hola egin dezu? Asko dialako, gaziak eta gozoak asko dira, baina gozoak zalantzarik gabe, semeak bere gaixotasun da guzti gozoen artean dago, orduan. Alde hortatik ganez dauka, baina gaziak eta gozoak denak bezala azken finean, antzeko gurpil laulkian izan, edo makulbarekin izan, edo bestela izan,
saiatzen geha, puik esan duen bezala, gure bizitza alik eta duin eta normalena izatea. Eta hoxe da, pixka bat orduan gaziak eta gozoak, pentsatzen dut... Guztiok bezala. Guztiok bezala, antzekoak izango diena. Bai, askotan guri iruditzen zegoal kanpotikan norbait begiratzen dugunean gu baino arazo gehiago ditugula, eta hori inoiz ez da, ez dakigulako pertsonaren arabera eta egoeraren arabera da. Bueno, zuek irakaskuntzakin hirurak erlazioa daukezue, bi irakasle, zuk etxean ere irakaslea daukazu. Zer gustatuko litzaizuke zuei, zuen esperientzetik, zuei ikaslei erakustea? Bueno, zaila da, ez? Nik unibertsitatean egaten dut klase eta gainera nik egaten dut nire irakasaileak dira arlo teknikoak esan nahi dut. Baina nik bai zaiatzen naiz beraiek edo gustatuko litzaiak beraiek ikas dezaten gizakiok oso ezberdinak garela. Eta hori oso ona dela. Hori da, aberasgarria dela. Bai, eta pertsona ezberdinak ezagutzea edo klasean egotea edo zure irakaslea oso ezberdina izatea aberasgarria dela zure bizitzarako. Ezaki, zuio? Bai, hori da, onartzea pizka bat ez da, baditugula gure zailtasuna, baina, bueno, klase bat emateko, ez dakit erakusteko neurrian edo, guk ere egin dezakegula, ez da, desberdina garela fizikoki gure arazoekin, baina hori da. Eta itorzuk, etxean irakaslea izan da? Ez, antzekoena, beraiek esaten duten bezala, azkenean ikusten dezunean askotan gureak bezalako izan ditzaken zailtasunak edo dukan persona kanpotik begiratuta, igual hasiera batean beldurra pixka bat sortzen du, erreparoa sortzen du, eta segurazkina jende hori ezagutzea eta zu jende horrekin harremana izatea oso aberazgarria dela konturatzeko estilo edo modu askota bizi den jendea dagoela eta hoxe izango nuke. Jendea ikasleak ezagutzea, azken finean beldurra galdu eta... Hori da, beldur hori ikendu eta gerturatzean pertsona ezagutzean horrez denak oso berdintxu bilakatzen gehala, ez? Kanpoko ez berdintasun hortatik, baina berdinak hori da, ez? Hori da azkenen bizitzarena, ez? Berdinak, baina ez berdinak. Bueno, bueltatuko gehan, nebali mezuei, Josene, oin nijungo nahi zuekin, berriro joko da xeberretan gehalena. Hori da. Zama laguntzaile hitu. Hombre, hortako gare hemen, ez bali maga gure artean laguntzen, ez? Bai, bale. Zadote bai. Ondo. Apa laukote. Zuzan dian euskal. Elkarrizketa polita. Entzun berri duguna. Bueno, egia da ez dela oso ezaguna. Ez gene elkartea eta ez orain aipatu berri dituzuen gaixotasunak eta errealitateak ere ez. Beharrezkoa da ikusgarritasun hau ematea, pui? Bai, karo, gaixotasun arraruak dira. Hau da, naiz eta Gipuzkoan kasu asko izan, beste leku guztietan baino gehiago, hala eta guztiz ere arraruak dira. Eta gainera, jene oso ezaguna, eta esango dut, bestela zerretuko dian erekin, gainean merezi dute esatea Bizkaian badago beste elkarte bat, Bene, eta Araban badago beste bat, Arene. Ezta, hirurok hildo lan antzekoa egiten dugu. Eta guretzako asko eskertzen dizuegu aukera hau, gure errealitatea zabaltzeko aukera hau, gure dazkiden beharrak ezagutzeko, ezaguna egiteko, eta gure elkarteak baita ere gizarteak ezagu ditzaten. Horretarako egiten dugu lan guk egunero albaldin bada behintzat, eta orain Maitane zunegana joango gara, zein da gaur egin nahi duzun hausnarketa? Bi gauzatxo labur-labur, lehengoa, kamaleoiak bezala, ez, ikasi barra daukagula adaptatzen, gizaki adaptatiboak izan barra daukagula, ze beti esaten da, ez dula gehiago bizirauten fuertena danak, baizik eta adaptatzeko gaitasuna duenak, hasi que hori asko landu barra daukagu, eta bigarrena ikusi hemen eta orain esaten nahi dia beraiek behin eta berriz, eta da gu konturatu bargea zoriontasuna dala, baloratzea hemen eta orain daukadan hori, eta egin dudan guzti hori etorkizunari begiratu beharrean. Orduan hartu, nik adibidez gauero, idazten dut papeltxo batean, gaur ze bizi izan dut. Benetan hartu, ohitura hori eta horrela baloratu zoriontsuagoak izateko. Mila esker Maitane, eta datorren astera arte, eta zuei ere bai, Aitor eta Josebe eskerrik asko benetan etortzearren, zuen historia kontatzearren, eta
hau guztia izabaltzear. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi eta egin dezala euria bota dezala kaskabarra elurra haizea nahi duena, baina gaur danborra jo nahi duenak seguru danborra joko duela. Gaur gauean izango da danborra da eta banderaren igoera Donostian Joseba Olagarai bertan da Konstituzio plazan, oso okerz baldin bagaude. Zein da azken ordukoa Joseba, arratsaldeon. Momentu berezia eta unkigarria da hau Donostiarrentzat eta Euskal Herriko jendea unitzentzat. Donostiako Konstituzio plazan gaueko 12etan San Sebastian eguna hasten den momentua. Bandera altxatuta lertzen da besta, saltsa eta zalaparta Donostiako kaletan. Irudi hauek 2020ko irudia dira, duela 3 urtekoak. Orduan izan zen azkeneko aldiz San Sebastian eguneko ospakizuna handia, azken urteotan COVID dela eta pandemiagatik ez da ospatu ahal izan, eta urten bai berriz modua handian bueltatuko da San Sebastian eguna. Hemen Donostiako Konstituzio plazan dena prest dute gaur gauerako, bortz ordu eta zerbait gehiago falta da, eguna handia hasteko eta jendea gogo biziz da. Hombre, kriston gogoa daukagu, gaina jakinda, gaur iluntzean ja justu hasten denean festa, gure gaztek eta helduek izango dutela sorte ona, eguraldiak hobera egingo duelako. Zara pixkatatera, trauska batzutik generoso ibiliko gara, eta bueno, albalima da, hori. Jaso beste kutsadura eta nioke beste itxatzi baitere nire aldetikan. Donostiarrentza da eguna ondila, ez? Danborra aterako zara? Bai, amaran, Baskonien, goiziz 8:00. Inbardo Baskari goxo. Hoxe inbardo, eta zuek presta da bete? Bai, gure gogo biziz gaude. Ederto. Kataluniakoa naiz, eta ez dakit asko San Sebastian egun buruz. Eta ez dakit euskera zerez. Bi gauzak ikasi eta bizi. Euskara eta San Sebastian eguna, Hau patzu. Hau behar ditut. Bueno, ospatu ondo, gozatu. Agur! Guk hartzen dugu soinu ekipoa, gaur danborra da dena ondo entzuteko eta plaza etortzen den jendea gustura goteko eta ederki entzuteko gauzak eta mikrofonia jartzen dugu eta ikusten ez zaiguna daukagu, baina horrengo dago, aldeguna. San Sebastian bezperako afariaren menuan ohikoa da angulak jatea. Gaur Donostiako arrandegia unitzetan ilarak ikusi ditugu jendea esperoan angulak erosteko. Agia esan, jendia oso animatuta da urten. Azkenan 2 urte eta gero, nabari da jendia gogo askokin dagoela eta jendiak oso ondo ospatuko duela. Angulen salmenta ongi doa? Oso ondo doa, bai. Egia esan, bai. Azkenean denetik dago, daude kuadrillak erabati zuzela 2 kilo, eta gero dago, bitiko bezero gero bat izuela 150 gramo egientzako. Zenbatean dago angula? 750 euro kiloa. Hori zer da, lehenago baino gehiago, gutxiago? Aurrek urtan bezala, berdin, bai. Gaina aurten nire ustez behintzat potoloago eta kolore gehiago da gara. Obia. San Sebastian bezpera egun garrantzitsua da gauza haunitzengatik, bertzea bertze, gaurko egunez paratu zuten Donostiako udaletxeko balkoian lehenbiziko aldiz ikurrina. Gaur, 56 urte bete dira, ekintza garrantzitsu hartatik. Gure ikurrina bihotzean daramagu, zabaldu egin behar dugu sentimendu hori, maitatuz ikasten erakutsi, eta emozionatzen asbarkatu. Hombre, sentimentu bada, Euskalduna, ez, nire txabinepen. Sentimentu gure ikurrina zenbat jende ontzan borrokan da horretarekin, ez? Polita da, bai, kontu hori, kontu. Eta izan dezala urte bizi guzirako, hori da gure ikurrin, bai. Eta zaitu dezagun, bai. Eta zuek ondo pasatu dezazen. Berdin, eskerrik asko. Zueri. Haupa, Joseba, eskerrik asko, ze bideo polita, Oso. Ze ilusioa, ze gogoa. Bueno, bakizue, batzuk angulak eta besteok jangulak. Bai, oixe. Baina, bakoitzak alduena eta alduen bezala. Eta eguraldia ze garrantzitsua den, festak ospatzeko, Onintze Salazar, Euskalmet, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Onintze, hasiko gara eguraldiari buruz izketan gauerdiari buruz begira jarriko gara, Donostian, Azpeitian, Lakuntzan, Tafallan, danborradak eta festak. Zer diozu, zein da iragarpena?
Bueno, oraindik ipar isurialdean, adibidez Tafallan ezer gutxi botatzea espero dugu, baina egia esan oraindik ere Donostialdean eta ipar isurialdean zertxo bait busti dezake. Egia da, orain dauzkagun euri zaparra dauek apurka desagertzen joango dira. Gertatzen dena da, ez duela atertuko erabat eta ez toki guztietan momentu berean. Baina egia da, gero eta euri gutxiago egingo duela eta zalantza barik gero eta lur gutxiago. Ari gara nabaritzen nolari dan temperatura igotzen arratsalde hontan, elur mailak gora egin du azkar batean, eta beraz elurrez da arazo izango, aipatu bezala euria zertxo bai, baina ezer gutxi. Eukiko duguna izango da hotza, hori bai, datozen orduetan gaur hauean giro nahiko hotza, eta gero bihar goizean zertxo bait busti dezaken arren, esan dezakegu goizerditik aurrera edo, eta gainontzeko orduetan ez dugula euririk espero, ostarte batzuk ere zabaldu daitezke, naiz eta orokorrean lainotuta gongo da, baina tira, behintzat gero eta euri gutxiago, eta hori nola baita berri hona da, ospakitzunak ondo ospatu alizateko eta baita ere orokorrean egoera dagoen bezala ikusita, ez? Honintze orain, ibai eta errekak ari gara ikusten, une hauetan, ez dakit badago kezka bat, ibai eta errekak direla eta euria egiten baldin badu, elurrak urtzen baldin badira, zer diozu? Kezka badago, ez da handia, egia esan ikusi dugu bota duenarekin eta orain euriari duen ez toki askotan, biak elkartzen ari dira, ez, botatzen duen euria eta desegiten ari den, urtzen ari den elur hori, gure erreka eta ibaietara badoala, baina gure kalkuloen arabera, zenbait tokitan zertxo bait igo daitezke errekak, maila horitik pasa daitezke bereziki Bizkaiko leku batzuetan, ohiko lekuetan, baina orokorrean ez dugu espero arazo handiegirik izatea erreketan, noski arreta hor daukagu jarrita, baina printzipioz ez da oso probabil, ez dauka aukera handiegirik lan egoera kaskartzeko datozen orduetan. Bihar ostirala, zein da, asteburura begira, iragarpena? Hotza, nolabait nabarmenduko dugu hotza izango dela protagonista, oraindik ere zertxo bait busti dezake, zertxo bait euriapur bat eta elurra egin dezake, orain aipatu dugu elur mailak gora egin duela eta azkar batean eta asko, azken ordurako 1.200, 1.500 bat metrora kokatuko da elur maila, baina nolabait izan da hego haizea sartu dalako azken ordu hauetan, baina gauean berez ere iparra sartuko da eta beraz behera egingo du horrekin elur mailak. Bihar 600-800 bat metrora zuritu dezake, larun batean beherago elur maila 300-400 metrora, baina aipatu bezala, ezer gutxi botako du, beraz toki batzutan bai, akaso zerbait busti dezake, elurrapur bat egin dezake, baina orokorrean ezer gutxi. Eta izango duguna da, antizikloi bat sartuko da gurean, eta horrek ekarriko digu asteburura begira eta baita datorren asteko lehenengo gunetan, aire masa hotzagoa, baina lehorragoa ere bai. Beraz, adi izan beharko gara orain izotzarekin izan ere gauak hotzak izango dira, barnealdeko leku gehientsuenetan 0 gradutik gertu ibiliko dira termometroak, 0 gradutik behera ere bai, beraz izotza nolabait izango da izpide eta giro hotza izango da. Honitze Salazar, mila esker egun guzti hauetan gurekin izatearren eta informazioa ematearren, eskerrik asko eta ongi izan. Jarraituko zaituztego. Beti bezala, beti jarraitzen ditu. Eskerrik asko benetan, mila esker. Eta goazen orain gure gaurko gonbidatuengana, mundu mailako piano jolea eta mundu mailako dantzaria datozelako gaur gure platora. Josu Okinena eta Iker Murillo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Berdin. Egalak da zuen ikuskizuna, eta Iker, zuke egalak ikuskizun honetan lurrik ukituko duzu honekin edo egan egingo duzu? Bueno, egan egiten saiatuko gara pixka bat ere. Eta Josu, zu Donostiarra izan da, piano klasikoa jotzen duzu, baina gaur kaleko musikak, danborradak, txaranga, hoiekin dantza egiteko moduan? Zergatik ez. Zergatik ez, ezta? Beti da aukera ona, ezta? Gorputza mugitzeko eta musika entzuteko, eta festa baldin bada, asko zobe, plazer haundi bat benetan bikote zuek hemen izatea, gustu haundi zartuko zaituztegu hemen ondoan, iragarkiak eta berehala, egalak! Arratsaldeon berriz ere hementxe gara eta gaurkoa eta biharkoa egun handiak direnez Donostian, guk gaur honera bi gonbidatu, bi gipuzkoarrek arre ditugu, baina bi nazioarteko izar.
Pianoa eta dantza uztartzen dituen ikuskizuna aurkeztera datoz, Egalak artista handiak dira. Larunbatean Vitoria Eugenian aurkeztuko dute, estreinatuko dute, baina gaur hemen ondo-ondoan izango ditugu aurrerapen txiki bat. Biba Josu Okinena eta biba Iker Murillo, biba Egalak! Apa, bikote, arratsaldeo, ongi etorri, barrura. Pintxe gure antzokira. Bueno, eskerrik asko etortzearren. Zuei. Josu eta Iker. Egalak, zer ematen dizkizue zuei Egalak? Zer sentiarazten dizue egan ari zaretela? Zuk esan behar duzu. Egan egiteko zuk. Ia esan, pentsamendua hiruak, lauak esan hobeto bizi izan deguna da. Pixkat historia kontatu nahi genuen eta lauak egal egin behar izan genuen, ez? Gaztea ginean eta, denak etxa bultatu gau, baina nik uste izena hori erabaki genuen horregatik, ez? Azkenean denak egal egin dugu, kanpoa join eta etxea bultatu da, ez? Enara bezala, Jon Tete. Hori da. Eta musikak ere badu Josu egan eginarazteko indarra eta gaitasuna. Publikoak ere sentituko du egan egingo duela zuekin? Zalantzari gabe. Musikarekin, dantzariekin, eta bereziki danon artean egindako ekintzarekin edo ekitaldiarekin. Gogoa bat genetin, egiteko. Azkenean, oain dela urte pila bat, elkarrekin oain dela 6 urte ezagutu ginen, eta beti buruan horrak gero proiektu txabat egitea, eta... Iritsi da azkenean. Iritsi da. Aurkitu dugu, eta iritsi da. Orain txaitze egingo dugu Egalak zuen azken ikuskizunari buruz, baina orain gure kolaboratzailea esan parte dugu sartzeko, eta beraien egaldiak hementxe goxo hartuko gote du lur, ikusiko dugu. Biba Ana Goitia eta biba Agus Barandiaran. Bueno, Agus, zu musikaria, artista, zu ere ibilitakoa zara eta bazabiltza. Esaten dugunean mundu mailako artista handi batzuk ditugula hemen, zer ari gara, esageratzen? Ez ba, hola data, alako piano jolea eta dantzaria eta, alako ikuskizun bat ikustearen zuzenean, seguru merezi dauela ikustea. Nik ez dut ikusi, baina seguru merezi dauela. Ana, zuri dantza ikuskizunek zer sentiarazten dizute? Niri asko gustatzen jazte. Nik dantza itxia gustatzen zen, baina oso txarra naz. Niri enbidia. Txarra edo. Benetan? Ez dakit dantza. Dantza itxen dut, justo txua izaten dena orduan. Asko gustatzen jat, eta musika eta dantza eta zuzenean asko transmititzen dugu. Ona danean, eta nik uste... Emanaldia ikusi eta bukatzen danean beti, dantzara puntatu behar. Bai, edo, nik ere joko nuke pianoa. Bai, zehitzi joten eban akordoia eta ez pianoa, zen bat aldiz. Akordoia joten zen nula? Bai. Josuz Maria? Bai, egunen baten ekarriko. Haini sorpresa bat, goz asko etxin. Bueno, parkatu, venga, bai. Aizue bikote hitz egin dezagun Egalak ikuskizunari buruz aipatu duzu zerbait, ezta? Kanpora joan egan egin behar izan duzue, hortik atorri izena, ezta? Egalak, zuen ametxe isegika egan egin behar izan duzuelako, Josu? Bai, eta egan egiteko baita ere aukeratu ditugu hildo bat musikaren aldetik, hau da euskal errepertorioa, euskal musika, euskal ondarea, eta pieza asko konposatutakoa euskal herritik at. Nik uste dut oso importantea dela hori azpimarratzea. Zedikan askotan, pentsatzen dugu gure kultura bakarrikan Euskal Herrian ekoiztu dela. Eta ez da bakarrikan hemen egindakoa, baizik eta Estatu Batuetan, Ameriketan eta leku askotan, zedikan euskal musikari askok hartu du bere bizitza juteko egan egiteko, eta beste leku baten sortzeko euskal musika baita ere. Bai, euskal musikari buruz ari gara, euskal errepertoriari buruz. Iker, kanpora joan ondoren, berriz onera itzuli zarete, hemen duzue Egalak ikuskizuna, eta euskal errepertorioa hartu duzue, ez da kasualitatea izango? Ez nik argi naukan. Hortatik aparte ere, argi naukan ere amaiera etxan izan bertzela. Baitan ere senarrakin batera ere, nik biek batera hartu dugu erabakia, nik argi naukan ere, eta biek santzian bani, orduan biak iten dugu batera. Eta argi naukan azkenekoa berezia izan bertzela, niretzako oso garrantzitsua da estena tokian ere kimika hori sentitzea, ez? Bai dantzatzeten pertsonakin, bai estena tokian hau jendearekin. Eta ze baino hobe,
nire agurra lagun eta artista zoragarria egin, ez? Eta etxean, ez da? Larunbatean, Donostian, Vitoria Eugenian aurkeztuko duzue. Etxeko emanaldia beti bai. Nerbio gehiena eta goten diena eta beti etxean asko gertatzen, baina baina zuek Rusian egizate, bolsoi, baina etxekoak okerra. Baina ez dauka zikusik. Etxean eske beti presio gehiago. Baina igual norberak autoexigentzi gehiago... Laguntza izu, azkenan familia eta lagun artean berotasun hori sentitzea ere oso politxa. Azkenan, okerna dia, baina, bueno, oso gustora sentitzen, ez? Hori esatean, Juan, batzutan ikusten zuena lehen lerroan eta zure familikoak meta, joder, ze esango te da. Atzeago hartu, Atzeago hartu ikusteko. Hori ba. Ez, oso gustora, oso gustora. Beraz, amaieraren hasiera moduko bat zuretzat, Iker? Bai, argi dokat. 2:23 modu hortan hartuko du, hasiera hemen izangoa, eta gero, bueno, aktuazio jau, proiektu gehiago ditugu. Proiektu azkena izangoa, arkatu, baina beste maraldi batzuk antolatu ditu, eta argi dokat, 23 azkeneko izango dako. Dira, Josu, urtarriak 21 larunbat honetan, Vitoria Eugenian izango duzue zuen estrenaldia, egalak estrenaldia, nola zaudete, zita honen aurrean, dena prest dago? Dena prest dago. Ez dago ezer zintzilik? Beti izango dia gauzak zintzilik. Gerora ere bai, ez da? Hombre, noski baietz. Baina hori da politena, zeatikan artea egitea edo musika interpretatzea edo antzatzea, dantzatzeko edo jotzeko bizirik izan behar zara. Eta gizakiak beti dazka gauza asko pendiente hobetzeko, aldatzeko eta berasteko bere egiteko modua. Eta orduan, guk gurea egin dugu, eta hori konpartitu nahi dugu, eta guk disfrutatzen dugu asko egiten dugunarekin, eta ziur gaude jendeak asko disfrutatuko dula. Beraz, esaten duzunagatik, improvisazio puntu bat ere badago emanaldi bakoitzean, edo ez? Beti. Azaiz gertatuko den azkenean iritea martzean. Horro pieza bat badakizu esan anazten da, baina zelan bukatu hori beste gauza bat da. Zuk presatzen duzu egin nahi duzuna, baina gero momentua beste mundu bat da. Foko bat edortzen baldin bada, hori Jarraitu behar ez hori beste nota jarraitu behar dugu. Hombre, jarraitu behar da nahi eta nahi ez. Adibidez. Bueno, guk momentuz disfrutatzeko hegalak ezagutzen joateko gogoa daukagu. Ikus ezagun aurrera pein txiki bat? Aiba. Zeitxura ona, eta hemen ari ginen izketan, eta pentsatzut, etxeko ere pentsatuko zutela ze lekua. Eta esan dugu, zugarra mordi da, baina ez da zugarra mordi. Zer da hori? Nun da hori? Lanzaroten. Lanzarotera? Jameos del agua, kobazulo natural bat, bai. Hor ez dago, argirik ez dago ezer. Azkenean, estenatokia olakoa da. Osa, antzoki bat eginda daukate, kobazulo barruan. Hori da. Baina sartuak eta ikusten dira hori irudietan. Eta egiten du bat, ez da zuen filosofiarekin, ez da horre kobazulotik... Bai, tokiz zoragarria. Egan mundura, ez da? Bai, guk mantendu nahi gendun gure filosofia eta grabatzea Euskal Herritik eta baita ere kobazulo baten, zeatikan kobazulo batetik ateratzen dira baita ere izkutatuta daugen altxorrak. Hau da ondarea, Euskal ondarearen piezak eta horregatikan erabaki gendun horregitea. Oso ederra, oso ederra. Lehen aipatu dugu nola etxekoen aurrean arituko zareten larun batean, baina kanpora ere baduzu joateko asmoa. Esate baterako udan Quebecera zoazte. Berriz ere egan pixka joan egingo zarete, Iker. Ni, esatizu, hogeita iruan etopea jarri dut, Esan hori aprobetxateko. Pena da, kriston proiektu zoragarri bat egitea azkenean aktuazio baten gelitza. Claro. Gutxinez aprobetxatzen dago, kristolan atzean dago, gutxinez aktuazio para bat itea, ez? Gu erabaki hartu genuen batez ere, gu eskolakin aste osoan lanpetua gaude, eta esan guren saia aste burutan izan behar dira. Eta erabaki horregatik ere, bizi nahi dugu pixka bat, ez? Orduan Euskal Herriak bakarra egingo duzuena larun bat honetakoa da?
kaua da, mar. Beraz, bakizue... Momentuz, esperantza portxo bat, hor badago. Beraz, bakigu, ikusi nahi duena bintzat, momentuz larun batean jarriko du. Ez zaudete bakarri gainera ikuskizun honetan, Ainhoa Arteta, mundu mailako beste soprano izar bat zuekin izango da. Aizu, nola konbentzetu zenuten Ainhoa? Zer egin zenuten, telefono deitu, WhatsApp bat bidali da Ainhoa? Argi zeukan. Beak esan zion, egun hortan libertuko dut. Berrintza inuntza deten, zuekin noa nahi dut, eta... Ze ondo, ezta? Hori da espaldiko harremana dokazuelako, seguro. Hori bai, ez bestela... Hori da. Gauza, komentatu bezala, nire agurra hori nahi nuen ere ez. Azkenean berez izatean niretzak hori, bai lagun eta kriston artistaekin estenatokia partekatzea ez, eta bat hori, Ainhoa Zeobeto eta Ainhoa Josu eta Izpeakin batera ez. Baiz, bere agenda ere ez da izango makala, ez da, Josu? Baina berak garbi zeukan bereziki Ikerren azken emanaldia ez proiektua zenez, berak konpartitu nahi zuen agertokia. Bai? Bai. Aizpeagoenaga ere bertan izango da, errezitatuko ditu... Arantxa Diaz Urbietaren testuak. Bai? Hoxe. Ongi lagunduta zaudete? Bai. Goxo. Goxo hori da, Arantxa, bai. Horra, egin ere, lan egiteko hori talde kimika hori aurkitu da, ez da horrantxilloa da guretzako hori, ez? Nabaitzen da ere, estenatokian gustora zaudenean hori transmititzen da. Nabaritzen da, dia energia berezi bat, ezakit... Bai, Aizpeakin ere ensaioak zoragarri egiten dira. Aizpeagoenagarekin gainera humore ona eta hori bermatua dago, Eta unkigarria zaututa... Testua entzutakoan eta hori bizi izan dugun historia da pixka bat, eta entzuteakoan... Potentia. Unkitu, Bai, ez da erreka izango larun batekoa. Bai. Orduan, ulertu egin behar dugu ikuskizuna. Gauza asko esan dituzu, Josu, zuk pianoa joko duzu. Iker, zuk Vitalirekin batera dantza egingo duzu. Ainhoak abestu egingo du, Aizpeak errezitatu egingo du. Hoixe. Eta besterik? Besterik? Gure historia errezitatuko du, hori da ere. Hori da. Bueno, besterik, guk esaten dugu besterik nahikoa espaliz bezala. Bai, galdetzeko. Bueno, gero dago foko bat, eroriko den foko hori. Jarraitingo dugu, Nola ez da erori, Zea gero gertatzen dan gero. Izaten jakutu. Eta olako gertatzen dira, Olako gertatzen dira. Espero dezagun ez. Eta zuek besteak abesten ari direnean, edo errezitatzen ari direnean, zuek konzentratuta egoten zarete zuenean, edo alako artista puskak inguruan izan da, zuek ere gozatzeko aukera izaten duzue besteen lanarekin? Beira, koherentzia bat dauka dena. Dena prestatuta dago, ondo kontatzeko gure historia, lau sentimendu horiek espresatzen, musika egokituta dago baita ere historia hori kontatzeko, eta Vitalik egindako koreografia bientzako baita ere prestatuta dago kontatzeko nolakoak diran sentimendu horiek. Eta zen nahi duzue sortzea publikoan, Iker? Sentimenduak aipatu dituzu orain, baina testuak errezitatzerakoan, dantzarekin, pianorekin, zen nahi duzue sortu publikoarekin? Bai, batez ere publikoak ere gu sentitu dugun gurekin eramatea, ez? Gurekin batera historia kontatzen duguna, gurekin batea bizitzea, ez? Eta hori da pixka bat Aizpeak ere kontatzen da, berezia da horregatik gure bizitzak kontatzen du lako. Horrez, guretzako zaila izango da, kontzentrazio hori mantentzea, ez imagin dut bizitza atzeak aguten zara eta hasieratik hasten zara kontatzen nolakoa izan denez, eta guretzako laguntzako berdina izan da. Orduan, ensaiotan hori oso unkigarria izan da, bueltatu zehalako, ez? Azkenean, ostras, larun batekoa kontzentrazio hori mantentzeko, zaila izango da, baina egia esan kriston gogoek. Eta zure kasuan gainera emozio puntu bat ere egongo da, ez? Azkenengo emanaldiak baldin badia, eta kontua... Bai, esan argi daukat, Bai, unkigarra izango da, azkenean. Baina, emanaldia bukatu eta jendea txaluka hasi eta... A ber gero, nire reakzioa izango den. Eta azkena dinosu, noiz pertsona batek bapatian esaten dau? Azkena da, ez du nahi engizio, bizitza guztian dantzan... Ni pentsatzet, bai, gu batez erantzaek gure gorputza oso ondo ezagutzen dugu. Ni 54 urte ditut, eta, bueno, netzako ere nik uste denbora iritsiela. Ni ondo sentitzen nahi zoain, nionako eta ondo bukatu. Bai, ez? Eta listea ondo goian utzi, baina zu nabaitzezu korputza noiz denboren egokiena nun da, hori da. Eta Iker, zu bakarrik ez, Vitalik ere agur esango diez, okei? Batera hartu duzu erabakia? Nola da? Biak batera, bai.
bai. Nik ez galdetu nion, ni argi neukan esan, bueno, zuk zure erabaki hartu, hori bakoitza esatzen, ni zurekin batera bukatuko. Zenbat urte dara mazu elkarrekin dantzatzen? Asko. Gu 2000 batean ezagutu ginen, Zuritxeko konpainian. Hogeita bat urte? Bai. Denbora asko. Denbora asko da. Oso berezia eta azkenen gure artean ere kriston kimika da, ere. Eta zu gainera dantzara lotuta beti, ez? Beti, umetatik, ez? Txikitatik, horrekin jaio. Horrela dantza egiteko, horrez da... Horrekin jaio iten da. Hori odolan eramaten da. Bueno, etxean egingo duzu, Ez dakit. Estudia nahiko, horrekin nahiko. Estudia goita lagun, ez da? Horrekin jarraituko. Azkenean, dena, nizaten beti, dantzaria jaio naiz eta dantzaria hilko naiz. Hori argi daukat. Baina, ez dugu dena uzten alde bat, azkenean guk ikaslekin jarraitzen dugu, estudian jarraitzen dugu, eta baiekin ere manalitan eta hori, nire beti estenatokian egongo, ez gu dantzatzen, baina, ikaslekin batera. Hori ere polita da, Horregatik, azkenean jarraipen badauka. Gu bukatzen du eta ikaslekin jarraitzen du, holakoa da bizitza ere. Josu, zuere pianojole handia zaitugu, nola ezagutu zenuten elkar? Nola sortu zen txispa hori? Begira, konpartitzen gure esperientziak. Eta zaila da batzutan bestei kontatzea nolakoak izan diren gure traiektoriak. Adibidez, ikusiko dezute egalan, larun bat hontan, kontatzen dugu, iritsi ginara momentu batera, egan egin behar gendula, musika ikasteko edo dantzatzeko, eta gure etxen ez geneukan aukera hori. Eta orduan, erabakitzea hori, 16-17 urtekin, gogorra da. Zatik, momentu baten, jende guztiak erabakitzen du bizitza normal bat egiteko, unibertsitatera jutea eta ez dakiz zer. Baina guk ez, ikerrek erabakizun jutea Alemanira, eta ni Nueva Yorkera jo nintzen, eta, bueno, garai hartan askoze zailago zan bidaiatzea oain baino. Orduan, sensazioa desberdina da. Eta, derrepente, konduratzen zea, zaudela hiri baten, eta ez dakazula ezer, eta denazuk egin behar dezu, eta ja... Bakarrik zaudela. Bakarrik zaudela, eta edo zer gauza, bihurtzen da, kriston arazo bat. Baina ingazte, ezta? Eta hori, oain pentsatzen dugu, azkenean 15 urtekin zuetzez, horako zerbait pentsatzen, kanpoa zoaz, dena berria da. Pozik zoaz, nola baita. Karo, pozik zoaz, azkenean etxetik, baina, gaur, batzutan, hori da, gio bizitza, zarenean hor zaudela, eta... Baina gu hain ikaslekin ikusten dugu, kanpora bidatzen egin ikaslekin, gaztea dira ere. Ostras, 15 urtekin, ikusten zea, ez? Oain pentsatzen jo, nola adin horrekin, posu izan nun bakarri jutea, ez? Eta, bueno, noski gurasoi ere eskerrak eman, zati gurasoi gabe, ez dien hemen egongo, ez? Gurasoen babesa izan da. Oso garantzitsua da ere, hori behar dezu. Josu, zer da bizitza mota honen gogorrena? Hori bera? Bai, bakarrik sentitzea, hainbeste momentu bakarrik. Eta galtzea baita ere zure bizitzaren zati bat. Txorrada bat dirudi, baina zuk itzultzen zarenean Euskal Herrira, dakazu zure bizitzako epe bat, esan dezagun 8-10 urte, 12 urte, nabaritzen dezula desberdina zarela. Zergatik, ez dezulako ezagutzen telebistan saio bat jende guztiak ikusi dula. Abesti bat, zer, gizarte honetatik kanpo izan zea epe hortan, eta orduan zati bat falta zaizu. Hoi da gogorrena. Baina gero horrek ere ematen dizu aberastasun bat hemengo gizarteak ez daukala. Beste zati batzu dituzuzuk. Hori da, baina batzutan nahi dezu ez dakit bizitza pixkat erresagoa izatea. Baina, bueno. Bueno, orain hobeto ezagutu nahi zaituztegu, horretarako daukagu Ana Goitia eta bere kafe goxoa kafetestegia. Basatozte kafetea tertzen. Oso ondo. Apa, izatez, kerikasko. Bidia kafeak intadana. Bai. Zuek kaferik hartzen dozuen horrean? Ni bai. Ebaki bat bai. Nire ezako ebakia. Oso ondo. Zuke bai. Bai. Inspiratzen zaitue kafiak? Asko. Bai. Ni kafe gabe. Bai, Kaferik gabe orduan ia pianorik jobez, ala zer? Ez, nik behar dut kafia. Bueno, ondo. Zer nahi duzu, esneakin, azukrakin, ezerrez? Kafia, utza. Kafe, utza. Ebaki bat, mesez. Ebaki bat, oso ondo. Bueno, eta zuek, suposatzen dut, hitz egin dugu txiki-txikitatik, ez? Biok, bata musika eta besteak dantza. Kafetxoa emango dizut, nahi baduzu. Jo, eskerrik.
Josu, zure kasuan, esan duzu etxean, esan erreza, noiz hasi zinean lehenengo aldiz pianoakin? Etxeko pianoan. Etxean beti izan duzu piano bat? Beti. Zein garrantzitsua hori, Bai, garrantzitsuena da konturatu gabe entzutea musika. Etxean bate jotzen zuen? Amak, aitak pixkat, eta amonak oso ondo jotzen zuen. Bai, Bai, amaren amak. Orduan ez zara lehenengoa. Ez. Eta argi zen eukan, haunditan profesional, suposatzen ama jotzen zuela amonak bai, baina izango zen hobi bezala, ez? Beraiek hortara dedikantzen ziren? Bai, ez profesionalki ez, baina amonak oso ondo jotzen zuen pianoa. Oso ondo. Eta zuk argi zen eukan haunditan piano jolea izango zarela? Edo ez, askotan esan da, bueno, pianoa ondo, baina zerbait ikasi behar duzu? Bai, baina hori baita ere da pentsamendu normala gizarte honetan izan da. Bai. Oain ja aldatzen nahi da. Baina nik garbi neukan maiten nula hori. Nitzako zan zerbait berezia desberdina. Nik behar nun musika hori. Nik entzuten, horatzen naiz, amak jotzen zula Chopinen bals bat, eta junitzen 3 urtekin eta jo nun. 3 urtekin? Bai, debekatutan eukan pianoa jotzea, zertik gano 3 urtekin, ba igual buskatuko dezu pianoa. Eta junitzen, eta entzun zidaten, eta ni handain darra naiz, handainen bizi izan itzan, eta gurasoek erabaki zuten, ni eramatea, Las Hermanas Agirrezian musika irakasleak, eta beraiekin hasi nitzan ikasten. Ze polita 3 urtekin bakarrik. Bai. Eta Iker, zure kasuan? Igual dantzatzen atera zinen ja, Ez, esan amak horti date horren, nire dantzako sustraiak horti datozte. Eta, txikia nintzenean Pasaian Txontzeon akademia bat esartu zian, eta hortik hasi nintzen pixka baretekin euskal dantza. Euskal dantzan hasi zinean. Eta gero hortik beste dana etorri zan. Hortik errenterin ja Maite Igurenekin hasi nintzen pixka bat beste baleteko munduan sartzen pixka bat, bai, eta hortik hasi. Gaina garai hartan, dantza egitea edo, eta mutilen kasuan gaina, ez zan oso tipikoa. Ez dugu, beto jarraitzen oain, Orain ere ez? Hortxe gaude. Hortxe ez, gutxinaka. Laguntzu asko ere, gure eskolan adibidez, estudioan 12 mutil ditugu. 12? Lagutzen ere gu mutiak gala ere, animatzea ere, ez? Noski, hortxe gaude, borroka eta borrokan gutxi poliki aldatuko dut zerbait. Aderra animatzen dira. Zure kasuan be, amak, esan duzu, dantzatera. Zure gurasoak asko lagundu dizute hortan? Neri kriston zorta daukat, azkenean baita Josuri ere. Zuri be bai, Josu. Aipatu bezala gurasoak oso garrantzitsua da. Zandea Pilar. Oso garrantzitsua, bai. Horren bentsatu 15 urtekin kanpoa junginela. Zezan hori gurasoentzako? Dena eman digute. Umea hor, venga, Josu, ume bat zara. Amak arazo goratzen ez, momentu txabatean, goi gora bera dituzu, normala da, azken 15 urtekin. Eta esan, ama, ez dago, eta esan zian, baleta egin eta etxeat horri. Guretzako ez zon, beste opziorik, bat eta bat. Jarraitin behar du oso zaila da, baina borrokatzen jarraitzen. Ze garrantzitsua, ez? Bai. Zezaten dizue, gurasoek, ez dakite gurasoek. Bueno, arro. Oso arro, oso pozik, bai. Eta lehenengo aldiz adibidez, eskenatoki gainean ikusi zintuztetenean, bai, abein kanpoan egon da, hueltan gogoratzen duzue, gurasoek lehenengo aldiz ja ikusitenean, ostras, eske hor nire semea dago. Bai, esaiatuten guztietan etorri dira, bai Zuritzen jiratu egiten ginen, aukera baldin batzuten etortzen zian ere estenatoki askotan ikusi dut. Eta zer da momentu hori gurasoak hor daudela jakitzea, esan, oi ama? Oso berezia, unkigarria, azkenean bakizu, aipatu demezela ere, larun batekoa netzako. Bai, gogorra izango da. Gogorra igual ez unkitzeko, bai, zeka, unkitzen bazara... Hori da. Ez que mantendu behar dezu pixkat... Aguantatu, bai. Esan dugu, gogorat, zuek ezagutu zineten une hori. Gogoratzen duzuen noiz izan zen, zelan? Deitu eta kafe bat hartu edo? Ez, oso no, ez, programataio, zain segituan, zain. Guk artistan artean beti hori kimika hori, ere sortzen da, ez dakit zerbait, eta hortik aurrea argi geneukan ere. Askotan ere egin duzuen lan elkarrekin?
Lehenengo aldi izan. Proiektu lehenengo aldi, bai. Eta egon da, izugarrezko filina. Eta, gara, ez da izango erreza norbera pentsatzen duena, edo ados jartzea ere, nahiz da musika eta... Arazoik gabe. Baina, arazorik gabe. Oso horreixa izan da. Baita ensaiotan, baita oso gustora. Eta hilabete asko haueko izteko. Zenbat denbora eraman duzu hau? Nori bururatu zitzaion? Zuri? Iruroi. Bai, iru esan jo zerbait behar dugu. Venga, azten geaz. Naturalki atera zan. Naturalki? Bai. Eta oin dela asko, Hemen dagoen... Naturalki... Giro hau, hemen daukagun giro hau, Igartzen da. Bai, eta, bueno, Lantzaroten grabatu genuen uztailan, oin dela asko hasi ginen proiektu honekin ere. Bai, koreografia montatzen bitalik ere, gu lan pentzen ez da, bi eguneko lan bat, ez? Atzetik hilabete asko daude eta proiektu oso handi bada, orduan atzetik denbora asko dago. Hasi ginen lehenengo ideiekin pandemia baino lehenago. Horrek ere, lehenengo ideiekin. Baina gero... badira 2 urte? Gehiago. Gehiago, bai. Gurartan ere datak... 2 urte... 23 gaude. Hori da, ja, 3 dia. 23 gaude. Nik urte bat niretzako ez da... Baita gustako da, bai. Eta gaur egun hainbeste urte bai dantzaten eta zu pianoakin, urduri jartzen zarete oraindik? Bai, nik uste urduritasun hori beharrezkoa da. Bai, ez? Adrenalina hori... Netzako txarra da. Netzako adrenalina hori behar dut. Adrenalina baino lehen adrenalina hori oso garantzitsua. Hola maniarik edo zer eskenatok ireten orduko? Ez? Zer ez? Konzentrazioa, ez? Ni nire musika entzuten dut eta... Eta ez duzuna inorekin egon? Hori, nire konzentrazioa badago jendea beste ohitura dituna, baina netzako nire lasaitusuna behar, nire konzentrazioa, beroketa eta nire klase. Eta Josu, zure kasuan? Isiltasuna entzutea. Isiltasuna entzun? Hori da importante. Zer da, karo, zu musika artean beti hor... Entzun behar entzun. Nahi ezer entzun. Hori da. Bai, isiltasuna entzun nahi dut. Hori ere entzuten da, Isiltasuna entzuten da. Eta oso importantea da. Ondo. Bueno, argazki, poligustatu zait, isiltasuna entzun. Argazki batzuk ditugu, beti eskatzen dugu bakoitzari argazki kutxunen bat. Iker, zure kasuan, asko gustatu zait itxasoa, ikusten da, ontxe pantailan ikusiko dugu, zergaitik ekarri duzu argazki hori, ez? Hortxe ikusten ari garena. Netzako toki hori oso berezia da. Batzak, itxasoa, bai? Oso berezia. Ni kanpoan izan da... Nunda? Etortzen itzen bakoitzean Jaizkibelen da. Jaizkibelen. Eta netzako nire lasaitasun momentu hori aurkitzen duten toki bada, ez? Oso garrantzitsua. Bai, itxasoaren usai berezi hori eta soinu hori kanpoan zanean falta botatzen ez. Azkenean etortzen itzen bakoitzean hori Donostiko aireportu iritsi eta usaitasun hori nahitu. Bai, eta inspiraztu ere ingo zaitu. Bai, dela zaiten ere deskonexio momentu hori horre xeri eta netzako momentu hori hartu. Baten batek ikusten badu orduan Jaizkibelen ikusten bazaitu. Zertan nabilen, ez? Lasai usteko. Hori da. Eta Josu, zure kasuan beste argazki bat daukagu, herri bat da, Donibane Lohitzune oker ez banabil, oso polita, zergaitik aukeratu duzu? Berezia da zuretzako? Bai, oso. Bai. Oso. Maite dut asko, alde batetikan argazki honetan ikusten da ziburu, Donibane Lohitzunetik. Hori da. Eta nik maite dudana da, imaginatzea, gogoratzea, bueno, alde batetikan nire amona bizi izan zen gerra garaian, Donibane Lohitzunen, eta garai hartan amonaren ama hil zen. Eta, bueno, hor... tristetasun batekin sentitzen dut baita ere sensazio hori. Baina baita ere Mogiz Gafel jaio zalako hor ziburun, eta elkartzen zalako Aita Donostirekin, garai hartan, eta Ximanowskirekin, eta ez dakit, baina nitzako da leku oso berezia artistikoki eta naturaren aldetik baita ere, berezia da. Bai, askotan juten naiz, buelta bat egitera, bakarrikan, eta txakurrakin juten nitzan askotan, bai. Denbora agortu zaigu, ni oso gustora nago eta jarraituko duke, baina itxaroten daukaguz Maialen eta Xabi eta bertara ingo du. Mila esker, hori bat izan da. Placer bat. Asko, zuei. Oso ondo.
Xabi, ze bilku eder erakutsi dituzten. Egia da, Konturatu zara erdi-erdian endaia dagoela? Ze politak, ze leku politak, leku ederrak, iragarriak. Bakarrik egotearen erzeko oso gara. Bakartasun hori, momentu hori zuretzako aurkitzea ere. Izan behar da, bai. Bai, orain, Agus Barandiaranek beste leku bat, edo beste leku bateko norbait, edo proiektu bat zerbait aurkeztuko digu. Gure kalakira ingo dugu. Mendi altuan edurre, bota zurtera egurre, neska galantaren amak mutil santarran beldurre. Olaxe ez, olaxe ibili gara, mendietan elurra ikusten, eta ni gaurkoan joango naiz oinkari dantza taldea ezagutzera. Beraz, dantzare ekarriko dugu ona. Eta piano ez, baina trikitisa ekarri dut, bai? Hor bideoan bintzat ikusiko dugu. Orduan, gaurkoan Bilabonara joango gara, Gipuzkoara, bertatiko oinkari dantza taldea, 1975 urtean sortutako dantza taldea. Hor diktadura bukatu eta berehala sortu zen oinkari. Hasiera batean, dantza tradizionala eta jorratzen zituzten. Gaur egun, denetarik, bestelako proiektu berriak, ikuskizun berriak, adibidez, ekarri ditudan, bi hauek, DVD-ak eta dana kaleratu dituzte. Itxasoaren emazteak, Aridu, Kristolako dantza taldea eta Bilabona inguruan Kristolako lana egiten dutenak. Beraz, guazen Eneko Arteaga ezagutzera, berarekin indogu itzordua, aurrera gaurko kalejira. Apazue! Bilabonan gaude, Eneko Arteaga oinkari dantza taldeko zuzendaria. Noiz hasi zen oinkari? Oinkari dantza taldea 1975 urtean sortu zen. Printzipioz gaur egungo hainbat dantzarin gurasoek sortu zuten, esan dezakegu ja bigarren benaldi batea dantzan aritu dela. Urteen poderioz, oain talde indartsu badakau zorionez, eta hemen gabiltza atzea eta aurra. Eta gaur egun zenbat dantzari ditu oinkarik? Gutxi gora bera, 250 dantzari ditu, baina gure ikastaruak 3 urtetatik hasten dira, eta helduen taldea, azken adin nagusienekok edukitzazke 75 urte, lasai asko. Hasi, nola hasi zan oinkari? Zenbat dantzarikin? Hasi nik uste behai entzun da, 20 dantzari ziela, behai kontatze dute nola hasieran ez zuten ez erropik, ez zuten ezer, gaupasak egiten zituztela, erropa josten, garai hartan justu Franco hiltzan egun berdinean de sortu zan oinkari, lehen bilera zuten lotuta egun hortan, kasualidade gutxia izan zela, eta orduan, garaiaek gaur egungoekin konparatuta gogorra bazienez, ilusio handiakin, eta behai entzun da askotan oioipurdia sortzen zizu bai. 20 dantzari hasiera batean oinkarin, eta ze motatako dantzak edo jorratzen zenituzten orduan? Hor, rekuperatu ditugu artxiboako argazki batzuk eta hola, eta gehien bat hemen inguruko herri txikietan egiten zituzten emanaldiak, gaur egun ikusteztian bezala, plazan, lau baila artean, edo, Eta ordutik ona nola aldatu da oinkari? Gaur egun dantza tradizional lantzen ditugu, ikastaroetan behin 14 bat urte arte garrantzi handia da eta asko sartzen dizkigu ikastaroetan, baina gero ja dantza garaikidea lantzen hasten geha, momentu honetan Eneko Gilekin ari geha lanian, eta gure ikuskizunetan hori pixkat islatzen saiatzea. Momentu honetan zehazki ez dakit esaten, baina edukiko ditugu 6 bat emanaldi aktibo. Eta zu gaur egun, Eneko Arteaga zuzendaria da, oinkari dantza taldekoa, baina garai batean dantzaria ere izango zinen hemen, ez? Bai, ni 13-14 bat urtekin dantzari bezala sartu nintzen hemen. Eta dantzan gitxi gora bera zenbat urte eman zenituen edo jarraitzen duzu dantzan? Ez, dantzan ez naiz haitzen, lesio batzuk izan dituen eta utzi barra izan duen, baina, kalkulatzen dut, más o menos, 25 bat urte haituko nintzela dantzan. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu dantzaren etorkizuna edo oinkari dantza taldearen etorkizuna? Oinkarien etorkizuna momentuz ona da, egia da, dantza talde guztietan bezala mutil eskasia daukaula,
Baina, era berean, egia ere bai, ditun mutillo hiri, zuko ondiatatzen nahi gela, ze momentu honetan oso dantzario onak ditugu. Eta etorkizuna, momentu honetan buru belarri sartuta proiektu berri baten, dantza tradizionalera egin nahi dugu, atzera begiratu bat egin nahi dugu, eta momentu honetan ikuskizun garai batean, nire gaztedeun bako ikuskizun antzeko bat prestatu nahian gabiltza, Buztailak 2an estrenatuko dugu, Lizartzan. Eneko eskerrik asko, zuon lokala erakustearren, oinkari nolakoa den esatearren, eta placer bat izan da zuekin hitzordua behitea, eskerrik asko. Bai, zoi. Dantza tradizionala, dantza garaikidea, denetarik egin behar da beti ere mantenduz gure tradizioa. Eta oinkarik hori primeran egiten du, baina bestelako proposamen berriak ere gure gana ekartzen ditu, eta horren adibide orain ikusiko dugun pieza. Aurrera! Aseak eta horri gorpuzaren usteldura hazien sustagari hazien sustagari Ikusi duzue, tradizioa eta garaikidea dena uztartzen du oinkarik pieza honetan, eta benetan placer bat izan zen oinkari bizitatzea, Bilabona bizitatzea, eta Bilamonako plaza dantzaz betetzea. Aurrera oinkari! Bai, ze polita, oso polita. Oinkari ikusteko ere aukera izaten da, tartean, emanaldietan eta. Egalak ikusteko, ze aukera daukagu, Vitoria Eugenian? Sarrerak nola da doaz? Agortuta. Aukera gutxi, ja. Azken momentuko, azken orduko sarrerak salgai izango dira larun batean. Larun batean lehiatilara bertara joan eta ea zorterik badagoen, antxe erosteko aukera. Iker, esan diguzu, Egalak zure azken bira izango dela, zure azken ikuskizuna izango dela. Horrek esan nahi du aurretik asko egina dituzula.
zein da zuretzat bere, zein izan da zuretzat bereziena? Dena, bakoitza bere gozotasun hori eukidu, ez? Azkenean, bai Zuritzen, bai Losanen bukatu nun konpainian ere, pieza bakoitza, koreografo bakoitza bere berezitasun hori dauka, ez? Azkenean dena nerekin ematen dut. Ikusiko ditugu aurreko zure lan batzuk, bildumatxoa prestatu dugu. Bai, ikus ezagun, gozatu ezagun, Iker Murillo, dantzan. Lakarrarekin gure ametsa ikusi dugu. Izarra hundiekin biltzen zarete, denak zarete izarra hundiak, baina elkarrekitzen duzu, Guretzako laguna dira, genan, bihotzaren amatizu duen jendea da. Zoragarri. Josu, zu ere kurrikulum handikoa zara. Bai. Baduzu emanaldi bat, kontzertu zehatz bat buruan? Ez da posible aukeratzea. Nik Ikerrek esan duen bezala... Hainbeste izan dira, ez? Bai. Eta bakoitzak daka bere berezitasun edo... Bai? Bai, toki bakoitza, eszenatoki bakoitza azkenean bere bereziak. Bai, ikusiko ditugu batzuk? Hementxe, Josu Okinena. Zeporilla pianoa entzutea, ez da? Gutzako ere dantzataz musika zuzenean aukitzea oso garrantzitsua. Bikote, mila eskerrik asko tortzearen, gogoratuko dugu egalak zuen azkeneko ikuskizuna, momentuz zuretzat eta Iker zuretzat azkeneko izango dena. Hortxe izango dugula aukera, larun bat honetan, Vitoria Eugenian, azken orduko sarrerak hor daude, beraz nahi duena gerturatu dadila, eta gozatu zazute batez ere. Eskerrik asko, ondo izan, egalak. Ana eta Agus! Eskerrik asko, zoi ere? Azkena guretzat, segituko dugu, historia kontatzen, Goazen, Mahoma ez badoa mendira etortzen da Mahomaren gana. Baina, mendira etor Mahona. Baina, aritzer da mendia edo Mahoma da aritz? Bueno, aritz ganbo arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote. Uste dute, untan katramilatu zinetela lehenbiziko urtean. Ibazuek hasi zen lehenbiziko urtean katramilatu zinetela. Nik oraindik ez dut ulertzen ondo oraindik ari. Errotonda batean sartu zineten eta hor zabiltzate. Hor gabiltzat. Gainera, Mahoma aria da. Bai, hori da. Nik ulertzen dudan bakarra hori da momentuz. Bai. Ongi, nik ulertzen duana bakizu ezer den. Larri iritsi naizela. Bai? Oso larri. Nik benetan enekien gaur Miramonen egoteko aukera eukiko. Baina oraindik? Ez, egia esan, ja garbi daude errepideak, eta eskerrak, baino zalantza egiten nuen, ze euria egintzen ziguten, baino nik ikusten nuena zen... Elurra oraindik ari zuela, eta enekien oso ongi nola egongo ziren errepideak, eta egia da behin ja errepidean sartu naizela, gauzak ongi zeudela. Zei biltzara, azken ordura arte lanean, Aritz? Bueno, eske gaur banaketa eguna daukagu, azkeneko gaztak edo hobeki esan da, azkeneko gaztazar poteak prestatzen egon naiz eta esan du. Bueno, pues gaur bai eguneko irudiak erakutsiko dizkiet. Gaur erakutsiko diet nola prestatzen ditugun gure gaztazar potoak, azkenekoak dira, ja dagoeneko gaztazarra esaten diogun horri
agur esan diogu. Ja, hilda. Bueno, hilda ez, hauek geltokira dijoa, Iruñako geltokira, han badakizue denda bat badagoela, bertako ekoizleek gure mozkinak eramaten ditugu, eta bertara eramango ditugu mozkin horiek, eta, lantxo batzuk egiten egon gara. Eta egia esan, atzo ere eskerrak ez zitzaigula banaketa tokatu, zenbaiti tokatu zitzaien, eta lanak. Bueno, ez dakit ezingo zen. Gure ustez, kostako ustez beti ezin da, baina gero batzuk lortzen dute. Bai, egia da kostan lur pixkat egiten duenean ere segituan denok eskandalizatu egiten garela. Hori esaten zuten adibidez elurrarekin, Pirineotan bizi direnek, esaten dutela. Ostra, alarma laranja esaten dutenean, ari dira, ez dakit kontxan, ondartzan, elurra botako duen, zean abasa sortuko duen, normalean elurra egiten ez duen ere muetan, jakin dezazuetela, Pirineotan kriston arazoak euki dituztela. Adibidez, Uztarrotzen. Uztarrotzen ezin izan ziren herritik atera autobusa etzelako iritsi, ez zutelako bidea zabaldu. Etzen elur makina pasa eta hortaz inkomunikatuta gelditu ziren. Egia da populazio gutxi daukatela, baina Pirineotaz ahaztu egiten gara eta beraien errealitatea hau da. Guretzako ez da errealitatea, baina beraien dako bai. Behiek alarma laranja, gorriak eta kolore guztietakoak dituzte egun askotan, ez da? Hori da, eta, jake elur kontuetaz ari garen, hori izango da gaurko gaia. Gaur etorri natzaizue, elurraz hitz egitea. Elurrak bere alde onak, bere alde txarrak dauzka, baino elurra ulertzeko lehenbizi ulertu behar dugun gauza bat da, Euskal Herrian 4 urtaro ditugula. Gure ingurunea, gure naturgunea, gure baliabideak horri lotuta daude. Eta 4 urtaro horietako bat negua da, eta neguan elemento importante bat elurra da. Bai, eta behar da. Eta behar da. Elurrak kalteak sortzen ditu, baino ezinbestean behar ditugun baliabideak ere. Eta nik kokatuko naiz pixka bat, landa eremuan, landa eremutik eta nekazari bezala ere, elurrak guretzako daukan garrantziaz pixka bat aritzea, bai? Beraz, ez diogu emango tonu ludikoa, ez diogu emango tonu alarmista, baizik eta emango diogu beharraren tonua. Bai, hori da. Eta beharra ulertzeko nik bi zutabe jarriko nituzke. Batetik badago landarerian daukan ondorioa, daukan sortzen dituen alde hon eta alde txarrak, eta bestetik gure ur iturriaren katean daukan funtzioa. Lehenik eta behin landareetaz, hasiko gara. Izena ere politia dauka, elurra bera, ez da, izena bera, ez da, zema gauza esaten dituen izenak berak, ez da? Pentsa, elurte berak ere, urte, elur, urte, lura, lurra, landareari lotuta, ulertu behar duguna da zenbait landarek, Euskal Herrian sortzen diren zenbait landarek, eta bereziki elurra egiten duen eremuetan dauzkagun landare batzuk, beren sustraiak ongi sustraitzeko eta indartzeko elurra behar dutela. Edo gutxienez esan dezakegu, elurrak mesede egiten diela, bai? Pentsazazue, momentu honetan, gariak, oloak, alegia, zekale askokia, bere belartxoa ernetuta daukatela. Eta momentu honetan, beraiek behar dutena da, behan duten sustrai horrek indarra hartzea, ongi indartzea. Eta gainera ekidin behar dena da, loratze azkarra edo landarea erretzea. Horrek esan nahi du, goitik indarra hartzen baldin badute behian indarra galtzen dutela, edo horrelako zerbait, behar dutela goian lo egon pixka batean. Gertatzen dena da, ez horren beste hori, baizik eta elurrak babesten duela, beraik daukaten lurra. Eta ekiditen duela izotzaren ondorioz, aztea. Ez, ekiditen duena da hotz gehiegizkoa. Elurrak, naiz eta elurra hotza izan, elurrak bero mantentzen laguntzen du lurra. Eta elurraren funtzio nagusi bat izango da, hotzguneetan, lurrari babes bat ematea. Eta babes horri esker, estimulatu egingo duguna da, zekale askoren, eta belar eta landare askoren, sustraitze interesgarria. Kalteak ere ekar ditzake gure basoetan adibidez, elurkarga gehiegi egiten duenean, arbol, zuaitz eta zuaitza askoren adarretan pilatu egiten da elur hori. Eta erori egiten dira. Erori egiten da, eta horren ondorioz bideetara ere erortzen dira, edo arbol edo zuaitz edo zuaizka hauen integritate, egur, zur integritatea ere puskatu egin daiteke. Baino, ulertu behar dugu prozesu normala dela, eta gure basoetan, baso horiek nolabait ere sanoak eta egokiak balin badira, hau jasateko gaitasuna badaukatela, bai? Beraz, landareengan esan dezakeguna da babes bat suposatzen duela eta gainera urtzea poliki-poliki ematen da. Eta landare hauek behar duten ur hori poliki-poliki beraien sustraietara ere iristea lagundu egiten du.
eta hor joango ginateke bigarren partera. Urera, Gure iturriak. Gure Pirineoa, gure oinamendiak, gure mendiak gehienetan kalizak dira. Eta karst hoiek urez betetzen dira eta gure barne iturriak horrela sortu egiten dira. Elurra da hain zuzen ere ur hoiek gordetzeko sistema egokiena. Elurra egiten duenean, honen urtze progresiboak egiten duena da poliki-poliki lurrazpira joan eta lurrazpi horretan metatu. Eta gainera, ibaietara amiltzen den ura ere poliki-poliki amiltzen da, eta udaberrirako bereziki desizozte horren ondorioz gure urtegiak bete egiten dira. Adibidez, Pirineotan pentsatu behar dugu. Euskal Herriak badituelako oinamendi batzuk, Pirineo batzuk, zeinek gure ur iturrien abia puntu nagusia diren. Eta beraz, bertan, elurra egiteak itzelezko garrantzia dauka, gure etxeak adibidez ureztatzeko, gure ur iturriak mantentzeko, baina baita ere ur eskasago dagoen eremuetara ura iristeko. Beraz, uraren katean elurrak daukan funtzioa ezinbestekoa da, eta esan beharra dago klima aldaketaren ondorioz, gero eta elur gutxiago eukitzen ari garela, gertatzen ari. Hori adibidez, bakizun oso matzen den, erronkarin burgin almadiaren jaitxera egiten dutenean, elurtsua balima negua, ura barra-barra etortzen da, eta ondo geisten dira, baina elur gutxi egiten badu, ur faltan ibiltzen dira, eta komeri egin. Komeriak, eta pentsatu behar dugu, ze uda pasa dugun, ze lehortetik gatozen, ze garrantzia daukan elurrak momentu hontan, ez? Eta, elur horri begiratzen balin badiogu, begiratu beharko genioke ondasun bat bezala momentu honetan, eta horrela jaso dugu guk ere. Elurra beharrezkoa dugu, eta gerota gutxiago gertatzen ari den errealitate bat da. Eta errealitate horretan ere kokatu beharko dugu. Eta gero dago Maialenek esan duena. Aisialdia, hori beste kontu bat da. Baina aisialdiak adibidez itzelezko garrantzia dauka elurguneetako landa eremuetan. Hor bertan ere, lan iturri bat delako, iturri ekonomiko bat delako. Bai, asko ez da? Bai. Eta orduan, baina gaur adibidez esan digute, Iruñako batek esan digu, Iruñako plazan azkeneko urteetan berari iruditzen zaiola, elurra egiten duela sarri-sarri. Elurra egiten du, baino uste duguna, baino gutxiago. Kantitate gutxiago. Bai, klaro. Eta kontua da kolpeka igual etortzen zaigula, ez? Eta igual garai batean modu askoz ere, iraunkorrago batean. Eta kaparen loriera ere, bai, ez da? Bai, hori da. Eta, eta gero pentsatu behar dugu, grado baten aldean dagola elurra, adibidez Arruazu bezalako herri batean. Grado bat gora euria da, grado bat bera elurra. Eta grado hori azken aldian galtzen ari garen grado. Bai, Hendaian beti da gora, normalean, bat gora beti. Bai. Gutxi gora bera. Bai, Hendaian gora, bai. Euskal Herriko hornikuntza, elikadura hornikuntzaren oinarrietariko bat abeltzaintza da, eta abeltzaintzarentzako elurra ezinbestekoa da. Ariz, Gamboa, benetan plazer bat asko ikasi du gaur ere, zema gauza, Asko. Eskerrik asko, Ariz, bihar berriz izango gara zurekin estrabiatik edo euskalo nondik sartuko zaren, elurrak guzten balima digu, gu hemen izango gara, eta bihar urte berri txinatarrari buruz hitz egin behar dugu, zaitien, xie. Horrelako zerbait. Eta Izaskun Moiano ere etorriko da, gonbidatuari buruzko erreportaje interesgarri batekin, jausi nahi konture. Eta Jon Garate eta Zirzar lehiaketa bihar puntutxo bat irabazten dudan. Eta San Sebastian egunen nortzuk izango dira gonbidatu, bai Imanol Artola eta Gizaro Iraeta hor txistatu ditugulako aurkezten, Orain gozatu, San Sebastian bezpera, eta orain gaur egon bibagu, eta biba zuek!